sagartxoa zen neriko plaka. Arnazazu otoi, atera nazazu adarretik, ena dineror lurrera mardo, Lord Newtonen sagarra bezala, dolarean bainaute sartuko, zanpatuko, lertuko, urtuko, horra gure balio petrala, enadila inoiz izan sagardo. Horixe egin nuen, heldu eta adarretik eten. Horixe egin nuen, oso sagar polita zen. Goseak bazaude janazazu, egarri bazaude janazazu, aserre bazaude utz nazazu, mendimagalaren eguteran, zizare gozona zaten jan, ardezan sustrai nire aziak, erna daitezen gozo gaziak, ardotu ginenik ez da dinesan. Ez zaitut jango ez, banoa London Cityra. Ez zaitut jango ez, munduak behar du aldrebez. Entzun Mr. Newton, entzun Erne, enauzu edozein kirten kardo, altzoko handia naizin person, aserre nago, aserre mardo, etxean alda Lady Gravity, lurrera erortzeko legea, kendezala esaiozu instantly, sagarrak ez du izan nahi sagardo. Ez dakit zertzen errege, errezile dozen txalaka, adarraren puntan eltzaka, eta basaka ezin besarka. Sagartxoa zen neriko plaka, adarraren puntan neriko plaka, ze calamity, Lady Gravity, sagartxoa zen neriko plaka. School and could have been an architect. Now he's turning 60 and wonders where the big dream went. Tucker never said a lot, 2 eyes down, a little luck. Took it to the Ivies and never really knew for what and none. Now
burn my tongue 10 times a day. I swear to God I might just pray. And I got a lot to lose, so might as well lose it anyway. And I manifested you would leave. So the day you did, I had you be 3 steps ahead of everything lately. I wake up, feel like, oh, where's the time go? You never really know till you're standing in the bathroom, me like, no. Shit, we got so close, hit me fast and slow. Funny thing about nostalgia, didn't show up till lost ya. Ooh, didn't show up till lost ya. Ooh. Mama wasn't raised right, oh no. All she ever knew was guilt. Little did she know that's all her kids would ever grow to feel. And every choice leads back to the trade. Every time that I drink and the heart that I break, it's a truckload of regret and stupid mistakes. And man, lately I wake up feeling like, oh, where does the time go? You never really know till you're standing in the bathroom, being like, no. Shit, we got so close, hit me fast and slow. Funny thing about nostalgia, didn't show up till last year. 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 Goizeko 7 eta 57 minutu ditugu badirudi, Astelena jai izateak ez gaituela onik egin aldrebestuta baikaude astelena ez aste arte goiz honetan, baina beno, bagoaz aurrera Iker Gurrutxaga esango nuke prest dagoela. Ja, egunon? Egunon, bai, prest duela 7 minutotik. Bai, oinatza izburu ere, laizte, sartuko da. Ez dago presa, bakarrik nago. Bai, bakarrik zaude, nirekin. Ados. Laizter sartuko da oinatz ere bai, bien bitartean Iker asteburuan lan eta lan ibili zara Durangon. Zer moduz? Batzuk parrandan ibili zaretela dirudi, eta ez bakarrik, oinatz sartzeko gogoz nago, ze oinatzen editorialeko hotxa ere gustatu zaita. Esan beharra dago. Zer daka. Bene. Egunon. Ez dakit zure hotxa ere pixka bat hartuta nabaritu dut. Juerga induten. Ez dut esan juerga induten. Hori ja, hemen, hemen bakoitzak erakusten du zer egiten duen. Nik ez dut. Nik iradoki egin dut, iradoki. Bai, ez. Ni bai, ni. Nik. Ez? Zaloari nabari zaio, desente. Nik ere ez dut esan juergan ibili denik. Hotxa hartu da duela esan dut. Ibili. Igandean ibili nintzen. Bakizue gainera argazkia bihali noentan. Nik ez dut intimitatea kontatzen. Nik ahotxean esaten dut. Begira bat Durangon, azokan bertan ibili ezkero ahotxa aizorratzen da. Bai. Nik ala dut, ez dakit zuek nabaritu zuen, baina nik badut. Ahotxa izorratuta dut. Pixka bai, pentsatu dut, ez dakit azokan lanean ibili delako den edo horioko jaiak izan direlako. Ez herriko festetan ez. Tranquile, Bueno, beste urte batez aurkezle lanetan izan dugu, Plateruenan Iker Gurrutxaga. Zer moduzko esperientzia urtengoa? Bueno, ibili gara, aurten luze. Bai, iaz, bi edo orkestu nituen, aurten 16 izan dira. Badago desberdintasuna. Bai. Eta, bai, baina ondo, talde gehienak ezagutzen nituen, batekin sorpresan ematera manuen. Batzetan esaten delako ez da, diskoa hobeto dago, zuzenekoa baino, eta alderatizko hori gertatu zitzaidan. Eta bueno, egin da, esango dugu ez. Atzera kontua emartxan jarretak genaukan, ez ni bakarrik, Antzur de langile guztiek ere, baina gutxo geratzen da. Bai, luze egiten da. Horre, beti
horrelakoetan nabarmentzen dugu, baina niri oso nabarmentzekoa iruditzen zait, gu joaten gara Durangoko azokara, eta hor ikusten dugu dena txukun eginda, baina horrek atzean duen lana, horren atzean dauden, hamarrenaka pertsonak urte guztia lau egun hauek antolatzeko lanean, eta gero bertan Durangoko azokak irauten duen bitartean ere, zenbat eta zenbat jende dagoen horren atzean guk dena ongi eta txukun aurkitu dezagon. Eta neke soziala. Bai, klaro. Hori ere gehitu egin behar da, esan dut. Orduak luze joaten dira, baina gero neke sozial ere pilatzen joaten da. Bai. Hau da. Zute zugaz artean bine eta gorkoa, pixkatzen hau, paradojika. Bai, ez nola den Durango sortzen du olako hasi bat, ez? Askotan ematen du, ez dakit, dena garela euskaltzaleak eta ez, herri guztia eta bueno, horra gertzen dira bi pertsona, bi lagune Bizkaibuseko geltokian, autobusa datorrela eta bat abesti hitz egiten, ez? Bat do, esan nuke maletakin eta hola Durangoko azokako maletakin. Pasaten jo bate, beti izan dut jakimia ze gertatzen den Durangoko azoka eta gero, besteak erantzuten dio. Sekula liburu bat euskeraz irakurriko ez duen jende pila bat, ustez ekonomikoki ondo daudelako zoriontsu itxurak egiten dituzten familiak, eta PPko zinegotzi bakarra aginte makilaren jabe dudalean. Eta izaten dugu, ez, euskararen plaza, Euskal Herriko hiriburu eta ez dakiz, nire horrengo egunean, ez, batzutan, azten gala, dimentsio. Bueno, hortaz aparte, ez. Bai, Durangon, eta ikusten da, nahi flipatzen haber momentuetako bat izaten da ikasle goiza. Bai. Izan da apurra kaotikoa. Ikasle goiza, bueno, marabila bat izaten da. Sinadurak eskatzen, ez zen, ez? Ni sarrerak flipatzen hau, ez? Kanpoan gertatzen denak, barruan gertatzen dena baino gehiago. Bai, bakoitza berera joaten dela garbi dagoela, ez? Batzuk, interesa zero dutenak gerturatuko dira, eskolak eman dituztelako, beste batzuk, sozialki, ez, zabaltzeko erabiltzen dute, jende ezagutu ez ekize erabiltzen dira, beste batzuk sinadura bilketara soilik joaten dira, eta beste batzuk kontzientziatuta ez, erosketak egitera, ez, hori ere badago, hori ere existitzen da, ez, hortaz, denetarik egoten da, eta horrek bada niretzako momentu grazioso xamar bat. Begira, hori nintzen galdetzeko Ikerzuk esan duzu, momentu gustukoenetako edo graziosoenetako bat hori iruditzen zaizula, lau egunetan eta agian urtero aldatuko da, baina badago momenturen bat esaten duzuena, ze polita edo, honekin geratzen naiz aurtengo azokan, edo... Ke ba, ez dago. Egia da, Durango badola gauza da, de repente, ez, ikusten juzula, urteetan ikusi dezun jendia, pero urte hori ikusten zulan, ez? Hori bai. Eta ez da izen noizko lagun bat, de repente, eta gauza enterrago, osea, badaka bai, ez, pixka bat Durango. Osea, lasaiago eta ez dakit, beste, bai, gero gauza da hori bakoitzan nola dagoen, ez, esan edut, zenbatean duen aukera mugitzeko, egoteko, zuk aprobetxatzen baldin baduz eta bilatzen dituzu tarteak. San Ferminetan esaten dena bezala momentikoak, Durangok ere gauza bera ematen. Bai. Nik uste dut hori dela, ez, nabarmenena. Momentikoak. Bueno, ez dakit, Iker gaur proposatuko diguzun kantuak baduen momentiko horretako batekin zer ikusirik. Bai. Zer da, ze pasatzen da, dagoeneko, zuk ere zera soziala... Ez daukadala improvisatzeko bateria soziala bukatuta, nik ekarri dudan kantua, izorraiz, berri zentzu beharko dugu osorik, ze gauza da, aurre hartu didala Joarrek, tertulia etarian, eta nik ekarri nahi nuen kantua bera jarri didala, baina, entzulak berri zentzuko du. Zergatik, gaur gurean, musikarian, Josea Tapia izango delako, Mr. Eleizegi diskoa aurkeztuz, Koldo Izagirrerekin egin duen 10. okeraz pandin banaiz. Eta Mr. Eleizegi hori aurkezten izango dugu musikarian. Harik eta, ez pasaio ahaztu.
Hau esaten dut, Durangon esaten zidalako. Gogorarazi da goizean, bada espada. Gero elkarrezketa dugula, eta hortik ateratako Lady Sagar kantua ekarri dizuet. Entzungo dugu. Ez dakit zertzen errege errezile dozen txalaka, adarraren puntan eltzaka, eta basaka ezin besarka. Sagartxoa zen neriko plaka, sagartxoa zen neriko plaka. Arnazazu otoi, atera nazazu adarretik, enadineror lurrera mardo, Lord Newtonen sagarra bezala. Bueno, hori, berez, ez, altzoko handiaren inguruan egindako disko bada, eta nik, letraketa ikusita, uste dut zer kontatu desente emango duela, ze aipatzen ditu hainbat gauza, ez ditudanak oso ongi ulertu, edo historia ez dakit oso ondo handiarena. Bai, badakit pelikula egon dela eta hori guztia, baina ez dut ikusi. Ez dut ikusi, eta... Ez dut ikusiko. Bai, itxura osoa du ez dudala ikusiko ez. Bai, horrelako gertatzen dira. Bai, ni bere garaian, altzeko erraldoiaren inguruan eta bertso batzuk eta horrelako gauzak ikasi dituen, baina horraino. Eta gero musikalki ere, garaian kokatu nahi izan duela iruditu zen momentu batzutan, nahiz eta hemen beste gauza batzuk egiten ere entzun dugu. Hori guztia kontatzera, etorriko zaigu gaur. Joseba Tapia. Joseba Tapiak badu, ez? Horrela, nik bintzate bere ahotsa entzun gabe ere jakingo nuke bere kantu bat dela. Badu berezitasun bat, eta bere ahotsak ere ez dakit konturatu zareten inoiz. Horrekin orain entzuten ari nintzela esaten nuen. Nola ezin daiteke ez ezagutu edo ezin daiteke ez errekonozitu. Hori musikari batzuk badute, bere. Bai. Egiten duen kantu motak, eramaten zaitu da, bera garen gana, bai. Bai, zuzenean gainera. Bai, eta Joseba eta bere kasuan gainera bakarkako diskoetan nik esango nuke oso agerikoa dela hori. Eta petaleturian ere nik uste dut baietz, baina bakarkakoetan, bai, gainera denboran luzatu da hori, ez da honetan bakarrik aurrekoetan ere egiten zuen. Eta bai, baina hori sartzen ditu berezitasunak, eta horregatik esaten dut, oraingoan zer kontatu desente izango duela, edo zer azaldu behintzat. Nola eman dion bira musikari, eta zer egin dituen. Hemen desente jodu, gauza desente joditu berak, hori ere esan berra dago, ez du trekitisa soilik zo. Hori, Mr. Alizegi aurkezten, gaur gauean, ondo bidean, eta azten espazio, musikagian, izango da Joseba Tapia. Bueno, Joseba Tapia momentu honetan entzuten ari ba. Espero dut lo egongo dela. Espero dut, lau egunez Durangon egon ostean, espero dut atxeden hartzen egongo dela. Bueno, gogoratu iezaiozu, bada espada ere, ea aztuko bat zaio. Bihar izango dugu tartea komentatzeko gaurre Joseba Tapiarekin hitz egiten duzuna eta aletzen duzuna, kantu eta disko berriaren inguruan, hemen utziko dugu eta entzungo dugu, kantua amaiera ondo iruditzen mazaitzue. Oso ondo. Venga, baio, bihar arte. Adarraren puntan eltzaka eta basaka ezin besarka. Sagartxoa zen neriko plaka, adarraren puntan neriko plaka. Ze calamity, Lady Gravity, sagartxoa zen neriko plaka.
Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Bukatu da Durangoko azokaren 60. edizioa, azoka izatetik euskal kulturaren jaialdia izatera eraldatuz, alor guztien arrakasta nabarmendu dute antolatzaileek eta gunen berrien irekitzea eta ikasle eta gazten parte hartzea goraipatu dituzte besteak beste. Zaloa dila, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleo. Azokak balorazio positiboa egin du bukatu berri den aldiaren inguruan, zebrabidean izan da Beñat Gaztelurrutia Gerediaga elkarteko koordinatzailea. Azoka oso jendetsu bat izan da. Nabarmena izan da, gune oro ez landako gunea bakarrik, erakusta azoka bakarrik, gainerako espazioetan ere harrera bikaina izan dugu, eguerdietan ere jendea egonda, baina gero, miragarriki oso antolatuta etorri da jendea, pilaketa gutxi izan ditugu, tarteka aforoa kontrolatu behar izan dugu, baina ez asko. Bain zuzen, azokan bertan uztailan zendutako Jose Azurmendi filosofo, pentsalari eta idazlari gorazarre egin diote. Joseren pentsamendu ireki bada, amaitzen ez dena, eztabaida bat planteatzen duena, edo hainbat eztabaida, hainbat antzi. Azurmendi askatasunerako pentsalari izan zela azpimarratu dute, ardatz nagusi batzuk oinarri izan dituena, kontzientzia askatasuna, herri askatasuna eta giza askatasuna. Bestalde, Mikel Zabaltzaren heriotzatik 40 urtera, kasuan izandako impunitate osoa salatu dute Endarlatzan egindako omenaldian, Guardia Zibilak Orbaizetarraren gorpua bota zuen txokoan. 40 urte hauetan impunitate osoa, humilazioa eta irandua. Parte hartu zituzten guztiak sarituak izan ziren. Naiz eta Igande honetan, abenduaren 14an Donostiako bulebarrian egingo da ekitaldi nagusi, 12:00 horren aurretik ostiralean non dago Mikel dokumentala emango dute berako ezpidoi baita elkartean. Eta baita, oroimen kontuetan esango dugu, San Nikolas eguna tarteko, frankismo garaian ia 40 urtez ezkutatu egondako ikurrina eskegi dutela Orioko udaletxean. Peio Txandienok berriz, aurrerapenak onartu ditu estatus berriaren baitako elkarrizketetan. EH Bilduko kideak berretsi du indarkeiako jartzen dabiltzala Gernikako estatutuaren betetzean, hala ere Otxandienok zalantzak ikusten ditu honetan. Yo creo que se está poniendo mayor énfasis en el cumplimiento del Estatuto de Gernika y no tenemos nada en contra de eso. Pero el problema del Estatuto de Gernika no es tanto que está incumplido, que también, sino que está erosionado, que está estratégicamente lastrado y que no es el instrumental que necesita el instrumento jurídico-político que necesitamos en el siglo XXI. Naziarteari dagokionez, esango dugu, heldu den abenduaren 29an Benjamin Netanyahu Washingtonen izango dela, Gazako suetenaren bigarren fasea berresteko urratua datorren suetenaren baitan, Israelek 370 lagun hil ditu urriaren 10 geroztik. Dagoeneko Netanyahuk berak iragarri du suetenaren bigarren fasea berehalakoa eta zaila izango dela gerorako iragarri du Gazako zerrendaren erradikalizazioaren amaiera. There's a third phase, and that is to de-radicalize Gaza, something that also people believed was impossible, but it was done in Germany, it was done in Japan, it's done in the Gulf states, can be done in Gaza too, but of course Hamas has to be dismantled. Eta azken orduko albiste daukagu baita, Israelgo militarrek UNRWAko egoitza erasotu berri dutela, bertan, Ekialde Hurbilean, eta esango dugu, bertako bandera urdinak kendu eta Israelgo bandera jarri dutela egoitzan bertan. Horixe behintzat, azkeneko ordua, baina kirol kontuei dagokionez ere esango dugu, gurean Jaka eta Iztuetak bigarren puntua lortu dutela binakako txapelketan, 3. jardunaldian Artola Imaz 22 eta 8 mendean hartu ostean. Aurrelari Lizartzarrak 14 egindakoarekin bukatu du partida eta pozik agertu da, batez ere lehengo asteko estropezua konpondu dutelako. Zait biok, bete-beteko partio jogatu deula, bikote bezala asko ondo funtzionatu deu, Martxele gaindu,
ez jotzen bakarrik, baizik eta kantxan egoten, bakoitze belekun eukiazten, eta nahi lanak asko errestuizkit, eta nik, aizea alde nula, guztu eta ondo jogatut, bai. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik? Oiko autopilaketak ditugu Pegi Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon. Dibili bertatik igaro berri izanez gero, gogoan izan baitare, 63 errepidean lanak egin beharra dituztela, Biriatuko zubian bertan, eta horren ondorioz, trafikoa desbideratu egingo dute, N121 errepidetik, asteazkena bitarte, eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barluzeak. Giro lasaiarekin jarraituko dugu asteartean ere, naiz eta azken orduetan aldaketa zantzu batzuk nabarituko diren. Goizean berriro ere eta beste egun batez jarraian Ebro bailaran belainoa trinkoa izango da eta bertan dezente kostako zaio jasotzea berriro ere. Gainontzeko lekuetan aldiz, giro eguzkitsua nagusituko da goizean. Arratsaldeko lehen orduetan, behin Ebro bailarako belainoa jasostean, lurralde osoan oso eguraldi polita nagusituko da, baina arratsalde erditik aurrera mendebaldetik barrena hodei trinkoauak sartzen joango dira, azken orduetan zerua estalirik geratuko da, hala ere ez dute inolako ondoriorik ekarriko eta ateri eutsiko dio. Hego-haizeak zakar edo oso zakar jotzen jarraituko du, bereziki haizegunetan eta mendinguruetan, temperatura minimoek orokorra mintzat gora ingo dute, 2 eta 13 gradu bitartean errendituko dira, maksimoek aldiz antzeko jarraituko dute, Kantauriar isurialdean 15 eta 18 gradu bitartean, eta hego isurialdean aldiz 13 eta 17 gradu bitartean, temperatura freskoena goikoa den bezala berriro ere Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Jarraizpurua teknikan, abenduak 9 da, asteartea. Informazioaren aria. Bukatu da, Durangoko azokaren 60. edizioa lor, guztien arrakasta nabarmendu dute antolatzaileek eta gune berrien irekitzea eta ikasle eta gazteen parte hartzea goraipatu dituzte. Azokak balorazio positiboa egin du bukatu berri den aldiaren inguruan. Zebrabidean izan da, Beñat Gaztelurrutia Gerediaga elkarteko koordinatzailea. Azoka oso jendetsu bat izan da. Nabarmena izan da, gune oro ez landako gunea bakarrik, erakustazoka bakarrik, gainerako espazioetan ere harrera bikaina izan dugu, eguerdietan ere jendea egonda, baina gero, miragarriki oso antolatuta etorri da jendea, pilaketa gutxi izan ditugu, tarteka aforoa kontrolatu behar izan dugu, baina ez askotan, eta hor neurrian egonda, eta gero batez ere azpimarratu behar duguna bisitarien jarrera, oso bisitari jatorra dauzkagu. Siadeko etxeak egindako ikerketa plazaratu du aurten azokak, iazko datuekin osatutakoa eta ez dira nolanahikoak emandako datuak publiko fidela eta euskaltzalea igarotzen da gaur egun landakoz harago zabaltzen den gunetik. Kulturzalea da bertaratzen den jendearen perfila eta bertan egiten ditu erosketa nagusiak. Eta batez ere Siadekorean emaitek zenbait uste baieztatzeko aukera eman duela iritzi diote antolatzaileek, hain zuzen euskal kulturgintzaren auspo nagusienetakoa dela urteroko hitzordua. Azokak bizi duen egoera osasuntsua aldarrikatu dute, 60 urteko ibilbidea izan arren, gaztatua dagoela erantsi dute, izan ere bisitarien bieren 45 urtetik azpikoa da. Azkenengo urteetan ahalegin berezi bat egiten ari gara, gaztei dei egiten ari gara, bisitari gaztei esan nahi duz, sortzaile gazteak hemen daude. Sortzaileen artean, iazko ikerketaren arabera behintzat, hemen Durangoko azokan zerbait aurkeztu zuten sortzaileen artean, 10% urtetik berakoak ziren sortzaileen artean. Hori sortzaileak badaude gazteak, baina bisitariak ere behar ditugu, haientzako sortzen dena, haie jaso behar dute. Zentzu horretan, gazteen gerturaketa izan dute helburu horretarako antolatu dituzte ikasleko izak gazte eta eztanda ala podcastei zuzendutako berbagailua gunea. Uztailean zendutako Jose Azurmendi filosofo, pentsalari eta idazlari gorazarre egin zioten atzo Durangoko azokan bere bideari jarraiki humiltasunaren lorratzean goratu zuten Euskal Herri garaikideari egindako ekarpen kolosala. Bere izena darama ere aurten esleituriko sormen bekak. Jakinek eta Gerediaga elkarteak elkarrekin antolaturiko ekimenean Lore Agirre Jakineko zuzendariak hartu du lehen hitza. Joseren pentsamendua
pentsamendu ireki bada, amaitzen ez dena, eztabaida bat planteatzen duena, edo hainbat eztabaida, hainbat auzi eta galderak. Eta hori da, nolabait helburua ez, pentsatu dezagun, hitz egin dezagun, segi dezagun, sortzen eta egiten, herri honen geroa ez da, izango garen, horren moina ez. Azurmendi askatasunerako pentsalari izan zela azpimarratu dute ardatz nagusi batzuk oinarri izan dituena. Kontzientzia askatasuna, herri askatasuna eta giza askatasuna. Jakin aldizkaria kale bikoitza kaleratu du Jose Azurmendiri omen egiteko, zergatik eta zertarako galderei erantzuten diona. 100 egile inguruk parte hartu dute lan bikoitz horretan, hitz lauz, poemez eta bertsoz osatutako askotariko ikuspegiak biltzen dituena. Zubi eraikuntzan Azurmendik izan zuen garrantzian azpimarra berezia egin zuen Lore Agirrek eta Oinardeko berrien etorkizuneko proiektuen berri eman zen ekitaldian bertan. Izan ere, Durangoko azoka Kastelenean eman zuen argitara sormen bekaren egitasmoaren irabazlea eta epaimaiak hala erabakita Ainhoa Olasok, Usu Egiek eta Mikel Urdangarinek aurkeztutako lana izan da aurtengo saritua. Komiki bat ontzeko urtebeteko epea izango dute orain eta hauxe izenburua. Giza beretsuak, Jose Azurmendiren joanak eta etorriak. Egileek aurreratu dutenez, Azurmendiren eta zenbait autore feministarekin, Angela Davis, Simon Weil, Bandana Shiba, Jule Goikoetxea beraien arteko elkarrizketa fikzionatzea da haien asmo, askotariko egoerak irudikatuz eta bidenabar gaur egungo hainbat auzi lantzeko asmoz. Informazioaren aria. Gure mugetatik kanpo Israelgo armadak jakinarazi du Gazako zerrenda zeharkatzen duen lerro horia muga berritzat ezarri nahi duela. Bake planaren lehen fasearen parte gisa Israelgo tropek behin-behinan okupatzen duten eremua da lerro horiaren atzea dagoena, alegia Israelek Gazako zerrendaren 50% baino gehiago anexionatzeko helburua duela. Eyal Zamir Israelgo armadako generala izan da adirazi duena lerro horia muga ofizial berria dela eta euren komunitateak babesteko ardura zuela. Hamasekiko suetanaren bigarren fasearen astetik gertu legokenean, zehaztu du estatu sionistak, lerro horia jotzen dutela Gazarekiko muga berri bezala. Hain zuzen ere, bigarren fase horrek aurreikusten du Israelek tropak erretiratzen jarraitzea. Baina Israelek aurreratu du ez duela halako mugimendurik egingo Hamas erabat armagabetu eta zerrendako agintean parte hartzeari uko egin dion arte. Era berean, planaren bigarren fase honek Gaza egonkortzeko nazioarteko operatibo militar bat eratzea aurreikusten du, baina momentuz ez dago berririk zentzu horretan. Eta aipatuko dugu baita abenduaren 29an Benjamin Netanyahu Washingtonen izango dela Gazako su-etenaren bigarren fasea berresteko. Urratua datorren su-etena da hau, Israelek dagoeneko 370 lagun hilbai ditu urriaren 10 geroztik. Bigarren fasearen arabera, Hamasek armak utzi beharko lituzke, trantsiziorako agintaritza sortuko da, eta zerrendako egonkortasuna bermatzeko nazioarteko armada bat ezarriko da. Une honetarako, aurreikusia dago ere, Israelgo armadak Gazako zerrenda guztiz uztea. Eta Netanyahuk berak iragarri du, su-etenaren bigarren fasea berehalako eta zaila izango dela. Gerorako iragarri du, Gazako zerrendaren erradikalizazioaren bukaera. There's a third phase, and that is to de-radicalize Gaza, something that also people believed was impossible, but it was done in Germany, it was done in Japan, it's done in the Gulf states, can be done in Gaza too, but of course Hamas has to be dismantled. Eta azken orduko albiste daukagu, Israelgo polizia sartu dela indarrez UNRWAren egoitzan, Jerusalemen, eta honen baitan, esan dute, badela hau, mespretxu larria, horixe bera, berretsi dute Nazio Batuen erakundeko ordezkariak eta erasonen bitartez, Filip Latzarinik esan du, aurrekari arriskutsua ezarri dela, gogora ekarri dute, immunitate estatusa duela UNRWA Nazio Batuen erakundearen baitako antolakundea delako. Eta esandakoa, azken orduko albistea, Israelgo poliziak Jerusalemgo UNRWAren bulegoetan sartu dira, gunea inguratu ostean eta bertan zen Nazio Batuen erakundeko bandera kendu egin dute eta Israelgo bandera jarri dute. Segunduak besterik ez, goizeko 8 eta 4 izan daitezen.
50 urteko gizon bat atxilotu dute Gernikan, urruntzeko agindu judiziala zuen bikotekide ohiari ordu luzez atxiki eta eraso egitegatik. Salatzaileak azaldu duenez, bikotekide ohiarekin topo egin zuen kalean eta hark besotik heldu ondoren inguruko eraikin batera joatera behartu zuen. Hainbat kolpe eta ostiko eman zizkion eta aizkora batekin heriotza mehatxuak ere egin zizkion. Gainera, sarrerako atea blokeatu zuen handik irten ezadin. Ordu batzuk beranduago lortu zuen emakumeak alde egitea. Polizia izapideak amaituta, atxilotuak Gernikako epaitegietara eraman dute eta bertan espetxeratzeko agindua eman dute. Eta Mikel Zabaltzaren heriotzatik 40 urtera, kasuan izandako inpunitate osoa salatu dute Endarlatzan egindako omenaldian, Guardia Zibilak Orbaizetarraren gorpua bota zuen lekuan. Bertan, Iñaki Egaña historialariak jarri dizkio hitzak omenaldiari. 40 urte hauetan inpunitate osoa, humilazioa eta irandua. Parte hartu zituzten guztiak sarituak izan ziren. Naiz eta gezurra zabaldu, guk badakigu eta gure ondorengoek jakingo dute Mikeli gertatu zitzaiona. Herri ekimenei eta ikerketei esker, denek egia dakitela azaldu du Egañak, Zabaltzain Txaurrondoko kuartelean hiltzuela Guardia Zibilak bainuan zian itota, ondorioztatu du torturetan parte hartu zutenak 2 urte lehenago Lasa eta Zabala desagerrarazi zituzten berak izan zirela. Rodríguez Galindo buruari abisatu zioten eta hark Guardia Zibilaren informazio buruari deitu zion horixe bera, ondorioztatu du Egañak eta hain zuzen lehen aukera Mikelen gorpua desagerraraztea zen, baina Lasa eta Zabalaren kasuek higadura handia ekarri zienez, bigarren aukeraren alde egin zuen. Zabaltzak ihes egingo zuela esatea. Horretarako Ibaiko ura sartu behar zioten, bidasoan ito zela frogatzeko. Egañaren arabera lesakan hartu zuten urrau, baina bertan kasualitatez produktu kimiko batek egin zuen ihes Ibaira eta hori izan zen Zabaltzari autopsia egin zionetan, biriketan eta ordailan azaldu zitzaiona. Endarlatzan ez zegoena, baina bai lesakan. Azken urteetan Lakuako eta Iruñeko gobernuek urrats handia egin dutela ere baloratu du historialariak. Mikel Zabaltza estatu espainolaren biktima izan zela onartu bai dute. Hala ere, beste 3 instituzio daude. Guardia Zibila, eremu judiziala eta estatua bera. Oraindik ez dutenak hori onartu eta lehenbiziko bertsio ofiziala berresten jarraitzen dutenak. Igande honetan, Donostiako bulebarrean egingo da, ekimen honen ekitaldi nagusia 12 eta baita ere, aurretik, non dago Mikeli dokumentala eskainiko dute berako estidoi baita elkartean, eta gaurko honetan ere, Altzan mahai ingurua antolatua dute. Bertan izango dira, Idoia Zabaltza, Mikelen Arreba, Inigo Irun abokatua, eta baita, bertan ere izango da, Pako Etxebarria forentxea. Eta aipatuko dugu, oroimen kontuei dagokenez, Orion, San Nikolas eguna tarteko, frankismo garaian, ia 40 urtez ezkutatua izan zen ikurrina eskegi dute Laudaletxean. Amaitu dira Orioko festak eta dozenaka herritar bildu dira urtengo ekintza berezienean, 1926ko estatu kolpearen atarian ezkutuan gorde eta diktadura amaiera arte berriro ikusgai jarriatzen ikurrinarekin egindako kantu jira. Frankismo garaian ia 40 urtez ezkutuan egon zen ikurrina, Juan Ertzilla Errepublikako alkatearen sendiak gordeta. Familiak berak azaldu duenez, udalean jarrita zegoen bandera gorri bat hartu eta herriko emakumeek Ipar Euskal Herritik ekarritako oialak gainean josia egin zuten ikurrina diktadura ezarri zenean senideak bere etxean ezkutatu zuen, eta 1975ean Franco hil bezain pronto herritar talde batek kantu eta txistu bat artean atera zuen kalera lehen aldiz berriro. Informazioaren aria. Pello Txandianok aurrerapenak onartu ditu estatus berriaren baitako elkarrizketetan. Balizko akordio batez, CH Bilduko legebiltzarkidea baikorra da EAJ eta PSErekin dauzkan elkarrizketez. Lan diskretuan dabiltzala onartu du. Nosotros siempre somos optimistas y lo que hacemos es trabajar mucho y no hablar tanto en público. Y menos para inflar y a continuación desinflar expectativas. Las conversaciones se están produciendo. Hay avances y esto la ha reconocido
diferentes portavoces, ¿no? Nosotros somos más de no decir en público lo que no haya que decir en público, pero avances ha habido y yo creo que todavía hay tiempo para trabajar, ¿no? EH Bilduko kideak berretsi du indar gehiago jartzen dabiltzala Gernikako estatutuan, estatutuaren betetzean, hala ere, Otxandianok zalantzak ikusten ditu honetan. Yo creo que se está poniendo mayor énfasis en el cumplimiento del Estatuto de Gernika y no tenemos nada en contra de eso, pero el problema del Estatuto de Gernika no es tanto que está incumplido, que también, sino que está erosionado, que está estratégicamente lastrado y que no es el instrumental que necesita el sistema jurídico-político que necesitamos en el siglo XXI. Eta aipatuko dugu baita ere, Legebiltzarrak aurrekontuei jarritako osoko zuzenketak eztabaidatuko dituela gaur, proiektua gelditzeko arriskurik gabe. EAJaren eta PS Euskadiko Ezkerraren gehiengo absolutuak 2026ko aurrekontuak tramitatzen jarraitzea bermatzen du, EH Bilduk, PPek, Sumarrek eta Voxek aurrekontu proiektua kritikatu arren. Voxekin izan ezik, taldeekin egindako aurrekontuen inguruko negoziazioek ez dute emaitzarik eman, ondorioz EH Bilduk, PPek, Sumarrek eta Voxek aurkeztu dituzte osoko zuzenketak. Eskatzen zaiguna aurrekontuak babestea ezeren truke, inolako konpromiso presupuestarioren jasotzen ez duen plantamentua da hau. Eta bi, gainera eskatzen zaiguna da urgentziazko etxebizitzaren alorrean, urgentziazko neurria plantatuko dituen legea geure egin behar dugula. Negoziatzeko borondate falta aurpegiratu dio EH Bilduk Eusko Jaurlaritzari eta etxebizitza politikan zentratu da inbertsioa erakartzeko 1.000 milioiko funts publiko pribatua proposatuz. Peperen ustez berriz, proiektuak euskal gizartea pobretzen du, Javier de Andrés. Nos presentaron un documento en el cual decían que creían que realmente que el presupuesto se ajustaba a lo que nosotros esperábamos. Y dije, pues no, el presupuesto no se ajusta a lo que esperamos, con lo cual no vamos a respaldar este presupuesto. Sumarrek dio kontuek desberdintasunak sendotzen dituztela eta Eusko Jaurlaritzaren aldetik proposamen gehiagorik jaso ez izana deitoratu du Jon Hernández. Tenemos la sensación de habernos sentado en una mesa vacía. Osoko bilkuran Jaurlaritzak minutuko hitzaldia emango du aurrekontuak defendatzeko eta ondoren eta zuzenketa bakoitzaren aldeko eta kontrako txandak egingo dira 30 minutuz gero, 10 minutu erantzunaik izango dira eta azkenik bozketak. Ekonomia arloan berriz, Estokolmoko SIPRI erakundearen arabera, munduko 100 arma ekoizle handienen diru sarrerak 5,9 hazi zireniaz, 669 milioi dolarretara heltzeraino. Inoiz erregistraturiko zenbakirik handiena dau, Ukrainako gerrak, Gazako genozidiak, tentsio geopolitikoek eta gastu militarren etengabeko igoerak azaltzen dute errekorra ikerlarien aburuz. Armagintzaren ikerketaren alorrean ezinbesteko erreferentzia da SIPRI eta alarma guztiak piztuak ditu. Abenduaren hasieran argitaratutako txostenaren arabera, Ukrainako gerra, Gazako sarraskiak, tokiko eta nazioarteko tentsio geopolitikoak eta gastu militarraren etengabeko igoera dira 2024ko errekorraren azalpen nagusiak. Eta aurreikuspenak ez dira hobeak, erakundeak azpimarratu duenez, diru sarrera igoera itzelak eta eskaera berriek enpresa asko produkzio lerroak handitzera, azpiegiturak edatzela, filial berriak sortzera eta enpresa txikiagoak erostera bultzatu ditu. SIPRIren arabera 100 enpresa handienetatik 39 estatu batuarrak dira eta horietatik 30 diru sarrera handiagoak izan zituzten iaz. Iaz horren artean daude Lockheed Martin, Northrop Grumman eta Generali Dynamics besteak beste. Europan ez da desberdin gertatzen 26 dira top 100 horretan dauden enpresak eta 13% hazi ziren euren diru sarrerak. Europako armagintza enpresak ekoizpen gaitasuna handitzeko inbertitzen ari dira, baina materialen hornikuntza erronka bihur daiteke bereziki mineral kritikoekiko dependentziak zailduko ditu Europako berrarmatze planak. Kontrako gertatu da Israelen, estatu sionistak tope unean dituen 3 enpresen diru sarrerak 16% igo ziren 2024an 16.200 milioi dolarretara iristeraino. Israelen ekintzen aurkako jarrerak ez du eragin handirik izan arma israeldarrekiko interesean. Herrialde askok eskaera berriak egin zizkieten enpresa israeldarrei 2024an. Beste hainbeste ez esan liteke Errusiaren aurkako zigorren inguruan, bertako arma ekoizleek ez baitute eragin handirik sumatu.
Eta aipatuko dugu baita ere Elon Musken SpaceX enpresa lehenbiziko aldiz sartu dela urten nazioarteko ehun armagintza enpresa handienen zerrendan. Sipriren arabera, Tesla eta Isa bere ondasunen artean dituen enpresariak armen salmentagatik irabazitako dirua bikoiztu zuen iaz 2023 urtean 890 milioi dolar eskuratzetik 1.800 milioi eskuratzera. Zenbaki hauekin ekainera bitarte Donald Trump presidente estatu batuarraren laguntzaile estua izan zen enpresaburuaren konpainia zuzenean sartu da zerrenda honetako 77. postuan erakunde suediarraren rankingaren arabera. 2024 urtean zehar proportzionalki mundu osoan gehien hasi zen bigarren enpresa izan da hau, diru sarrerek 103 egin bai dute gora. Eta esango dugu, bestalde, Europako batasuna energia iturri fosiletatik erregai berriztagarrietara igarotzeko trantsizio motelari dela egiten, Wind Europe patronalaren arabera, aitzitik 2050erako erabat berriztagarrietan oinarrituriko eredu batean, Europak 1.637 bilioi euro aurreztuko lituzkela uste dute. 2050 urterarte aldaketa egingo balu Europak. Energia berriztagarrietarako bidean batasuneko barne produktu gordinaren 9% aurreztuko luke, alegia bloke komunitario osoko ogasun gastu guztia adina. Wind Europe energia eolikoaren Europako patronalak ateratako txostenaren ondorioetako bata, haizearen eta eguzkiaren elektrifikazio orokortutako ereduaren eta trantsizio motelaren inguruko konparak eta egin du. Trantsizioa motel egiteak galera ekonomikoa dakarrela uste du. Hala, azkar egin edota motel egitearen alde handia da 330 milioi eurokoa urtero. Zabalkunde hori azkar egiteko baliabideak ordea eskasak dira momentuz esaterako, azpiegitura garatu gabe dago eta horrek parke berriak eraiki eta aldaketa garestitzea dakar. Nazioarteko energia azpiegiturak handitzeko asmoa du aipatu patronalak Europa mailan. Eta aipatuko dugu bestalde, interestasak ere albiste direla. Ameriketako estatu batuetako erreserba federalak hauek jaitsi ala pausa bat egitea erabakiko duelako ondorengo egunetan. Erreserba federala osatzen duten kideak zatiturik daude interestasekin zerregin erabakitzeko orduan finantza merkatuek aurten 3. aldiz interestasak jeistea nahi dute. Donald Trumpen muga zergen politikek eragindako inflazioa aztea espero dute batzuek, besteen kezka lan merkatuaren ahultzea da, naiz eta Ameriketako estatu batuetan inflazioa 2% goitik aztea espero duten oraindik. Hala eta guztiz ere, inbertsoren gehiengoak uste du 4 jaitxiera izango dutela interestasek, eta tasak 3,5 eta 3,75 artean geratuko direla. Informazioaren aria. Ameriketako estatu batuek berriz, nazio batuen erakundeari egiten dion diru ekarpena erabat murriztu du, eta honek ondoriak dakartza, besteak beste nazioarteko kooperazio eta programa humanitarioek sekulako murrizketak izango dituztela. Washingtonek 11.000 milioi dolarretatik 2.007 milioi dolarretara jaitsi du ekarpena. Gatazkek eta larrialdiek eragindako beharrezko laguntza asko handitu da munduan, baina horri aurre egiteko sekula baino programa eta diru zorro txikiagoa du nazio batuen erakundeak. Datorako kanpainaren berri eman du aipatu erakundeak eta finantzak eta jaitsita ezin laguntza eman herrialde askotan egongo direla. Sufrimenduaren aurrean dagoen apatia zohartarazi du erakundeak 2025ko azken txostenak hilketak nazioarteko justiziari mespretsua eta sexu indarkeriaren igoera zohartarazi zuen eta beharra handiagoa dela uste du. Right now, 250 million people are in urgent need of humanitarian help. Yet the funding against our last humanitarian overview was only $12 billion, the lowest in a decade. How do we propose to fight back in 2026? Our priority for 2026 is to save 87 million lives. Gaza, Sudan, Ukraina, Haiti eta Birmania munduko herrialde arriskutsuenetakoak eta horri aurre egiteko ezinbestekoa dute laguntza humanitarioko programak martxan jartzea.
Aipatuko dugu baita ere, Britainia Handia, Alemania eta Estatu Frantseseko gobernuburuak Volodymyr Zelenskirekin elkartu direla, Ameriketako Estatu Batuek babesturiko bake proposamena aztertzeko. Londresko Downing Street elkartu dira bertako Keir Starmer, Emmanuel Macron eta Friedrich Merz. Zelenskiri euren babesa erakutsi diote itxuraz eta Europak bake plan horretan ekarpena egin nahi duela nabarmendu. Trumpek proposatutako planeko zenbait punturekin desados daudela esan zuten aho batez. Washingtonek azaroan mai gainean jarritakoak ez du aurrera egin eta ez aurrera ez atzera dago momentu honetan. Steve Witkoff, Ameriketako Estatu Batuetako gobernuaren ordezkariak eta Rumsfeld Umerov Ukrainiarrak 3 egunez egon dira batzarturik Miamin. Ez dago informazio garbirik horren inguruan, baina Trumpek esan du Ukrainiarrek gustoko dutela eta Zelenskik ezin duela iritzirik eman ezagutzen ez duen proposamenaren inguruan. I believe fine with it, but I'm not sure that Zelensky is fine with it. His people love it, but he hasn't read it. So someday you'll explain that one to me, Jeff. Zelenski ez da sartu ikamika horretan eta Europak Ukrainiarekin iritzi bateratua behar duela izan uste du. Proposameneko punturik gatazkatsuena Errusiak momentu honetan kontrolpean dituen eremuak berari ematean dago. Trumpek saiakera babestu bai, baina kritiko agertu dira. Vous avez toujours rappelé l'importance du respect du droit international, de l'intégrité territoriale et de la souveraineté nationale. Étant Premier ministre d'un pays qui a vécu dans sa chair ce qu'est le non-respect parfois de la souveraineté. Hain zuzen, Londresko bilera testu inguru jakin batean izan da. Segurtasun nazionalerako estrategia berria publikatu du Washingtonek eta horrek Europarekiko tentsioa areagotu du. Eta eskuin muturraren gorakadaren testu inguruan, Europako Batasuneko estatuek migrazio politika arauak gogortzea erabaki zuten. Hala, Batasunetako mugatik kanpo pertsonak bidaltzeko itzulerako zentroak deitu diren gehiago sortzeare erabaki dute. Europako Batasuneko estatuetara iristen diren pertsonen kontrola eta kanporatzea gogortzea erabaki dute finean 27 estatuetako barne ministroek lehen urratsa eman dute araua onartzeko Europako Parlamentuak onartu beharko du segidan. Transitoan egon eta asilo eskaria ukatu zaien pertsonei Europako sarrera debekatzea aurre ikusten dute Batasunarekin muga egiten duten herrialdetan sortuko diren zentroek. Gainera, Europan asilo baimenik gabe dauden pertsonak zentro horietara itzuliko dituzte, hala eginezean isun handiagoak aurre ikusten dira pertsona hauen kontra. Europak seguru jotzen dituen herrialdetara kanporatuko dituzte, naiz eta euren herrialdeak ez izan. Magnus Brunner, Europako komisarioak migrazio masiboak kontrolatzea hitz egin du. This new migration policy and asylum policy is to find the balance between being fair on the one hand, but also firm on the other hand. Ezkerreko alderdiek kontra hitz egin dute eta pertsona hauen oinarrizko eskubidean sistematikoki urratzea bidea garatzean ari dela. Kirol aria naiz irratian. Kirol kontuetan berriz, Osasunak 2-0 irabazi dio Levanteri Sadarren jokatutako ligako 15. jardunaldian. Oñatza Izpuru, egunon? Egunon peleta entzulea, bai, talde Nafarrak azeratik inposatu du bere plana eta laizter aurkitu du saria Ruben Garziaren erdirak eta pati esker, Victor Muñozek markagailua ereki baitu burukada batekin. Bigarren zatiaren hasieran Torro eta Orozen minak medio aldaketak egin behar izan dituzte, baina Osasunak ez du partidaren erritmoa galdu. Azken txanpa gidoiari eutsi dio, Osasuna bere errenta ofizioz kudeatu du eta garepen erdietxi bere dinamika txarra geldiarazteko. Levantek ahaleginak egin arrean, ez du Nafarrak eskatzea lortu eta Del Moralek eta Iborrak aulkian egin duten debutean punturik lortu gabe joan da Iruñetik. Victor Muñoz pozik garaipenarekin. Sabíamos que teníamos un partido complicado, no veníamos en la mejor dinámica, pero el equipo ha seguido trabajando todas estas semanas, nos hemos focalizado en lo nuestro y prueba de ello ha estado en el campo. Eta pilota kontuetan, Jaka eta Iztu eta bigarren puntua lortu dute binakako txapelketan, hirugarren jardunaldian hain zuzen Artola Imaz, 22-8 menderatu ostean. Aurrera Lizartarrak 14 tanto eginda, bukatu du partida eta pozik biztan da, batez ere aurreko asteko estropozua porrota konpondu dutelakoan.
zait biok bete-beteko partio jogatu deula, bikote bezala asko eta ondo funtzionatu deu, Martxele gaindu, ez jotzen bakarrik, baizik eta kantxan eoten, bakoitze belekun eukiazten, eta nahi lanak asko errestu izkit, eta nik aizea alden nula, guztu eta ondo jogatu, bai. Urdine kostazei jokoan sartzea, Artolak behar dituen tanto garatu horiek, ateak muturren aurrean itxi baitio jakak, Imazek ere ez du erakutsi ohikoa duen segurtasun hori. Bai, ala izan da, azkenen ni uste hasieratik biok oso ondo sartu dela, behaie igual dominatzea pasatzea geixo kostazai eta berikek asko jokatu, asko aprobetxatu, bukera guztik, txago nuke gaur aurren eukitu guzti bukatu ditu eta olako emaitzakin beste lasaitasun bat hartzeu. Hain zuzen Martxel iztu eta zen hori eta binakako txapelketa hasi besterik ez dela egin gogoratu du, Jaka iztu eta bigarren puntua lortu dute eta Elordi Zabaletaren kontra jokatuko dute hurrengo jardunaldian. Artola Imaz puntu batekin, Zabala Martikaren kontra arituko dira. Kontu hauek, aipatzekoak kirol kontuetan, eskerrik asko Oñat. Bai, gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepasatu beharra dugu ere, errepiden egoera zein den une honetan, Zaloa, bada nabarmentzeko jazoeraren bat? Ohiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan pegi, Leioa, Barakaldon eta Kaldaka honeta bezalako ohartarazpen bat ere gaurkoan, iluntzean itxi eta goizean zabalduko dute 63 errepidea, Biriatun, Frantziako norantzan, esan bezala itxita egongo da, abenduaren 9-tik 10 bitarteko gauean, 9etan itxi eta goizeko 6etan zabalduko dute. Adibili bertatik igaro berriz enez gero, eguraldiari dagokionez, esango dugu, kostaldean temperaturak epelagoak direla, barnekaldean freskotasuna dela nagusi eta dirudienez, egun eguzkitsua izango da gaurkoa, dagoeneko 17 gradutan Donostian, Baionan 14 gradu, 19 gradu Bilbon, Donibane Garazin beste 14 gradu dauzkagu, Maulen 9 gradu, eta Gasteizala Iruñean 8 gradu une honetan. Eguraldiaren ondik norako guztiak, Iker Ribarluzeak. Giro lasaiarekin jarraituko dugu asteartean ere, naiz eta azken orduetan aldaketa zantzu batzuk nabarituko diren. Goizean berriro ere eta beste egun batez jarraian Ebro bailaran belainoa trinkoa izango da eta bertan dezente kostako zaio jasotzea berriro ere. Gainontzeko lekuetan aldiz, giro eguzkitsua nagusituko da goizean. Arratsaldeko lehen orduetan, behin Ebro bailarako belainoa jasostean, lurralde osoan oso eguraldi polita nagusituko da, baina arratsalde erditik aurrera mendebaldetik barrena hodei trinko hauak sartzen joango dira, azken orduetan zerua estalirik geratuko da, hala ere ez dute inolako ondoriorik ekarriko eta ateri eutsiko dio. Hego-haizeak zakar edo oso zakar jotzen jarraituko du, bereziki haizegunetan eta mendi inguruetan, temperatura minimoek orokorra mitzat gora egingo dute, 2 eta 13 gradu bitartean errendituko dira, maksimoek aldiz antzeko jarraituko dute, Kantauriar isurialdean 15 eta 18 gradu bitartean eta hego isurialdean aldiz 13 eta 17 gradu bitartean, temperatura freskoena goikoa den bezala berriro ere Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Beno eta bihar zer erosiko dugu bazkaltzeko? Bada Gabonetako bazkaria. Beno ikus dezagun. Txuletoiak saskira. Azpiazuna saskira. Baina oraindik badugu denbora. Arkumeari nik klik esaten diot. Sartu baserria km0.eu helbidean eta erosi Gabonetarako merezi duzun bertako haragirik onena. Baina bihar zer jango dugu? Tira emakumea, astirik ez dugulakoan ala.
Burdindegi honek euneko pinu zerrautzezko peleta dauka, eta aholkularitzarik onena pelete estufetan eta premia bakoitzera egokitutako su egurrean. Algain Hondarribia eta Algain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdinegia, tresnak, laneko arpa, eraikuntza materialak, pintura... Bai, alkainen! Adimen artifiziala kolektibo kalteberen aurkako diskurtso faltsuak edatzeko tresna bihurtu da. LGTBI pertsonak, gazteak, emakumeak edo adinekoak besteak beste gorroto honen guztiaren jomuga dira. Teknologia sekula ez delako neutroa eta eragiten dituen kalteak mugatzea denon ardura delako, naizetik desinformazioari aurregin, trampak agerian utzi eta bidegabekeriak salatzeko konpromisoa beresten dugu. Konpromisoa, erantzukizuna, zorroztasuna. Naiz. Informazioaren aria, naiz irratian. Heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta ezoiko aste hau zuzendariekin hasiko dugu. Donostiako estudietan dugu Amagoia Mujika berriaunkariko zuzendari, egunon. Egunon. Eta Iruñetik gurekin da ere Iñaki Soto, garagunkariko zuzendari, egunon. Egunon. Zer moduz joan da asteburua? Ondo, muituta, baina ondo. Agizute ez, Durangotik buelta eman martzala eta alexin deu. Hori da, Iñaki? Lanen. Neitzan da tokatze zitzaidan eta ez naiz pasa Durangotik egia esateko. Asmoa neukan atzo juteko, baina astea luze juntzan, egia esateko. Bueno, ni ere ez naiz jun, eta esan beharra dugu. Esan beharra dugu, zakite, pixkat, hor, proposatu behar dizuetala. Askotan aldarrikatzen denean gutxiago lan egiteko astea eta claro, horrek azken ondoriora garamatza, astea izan beharko lukela, 4 egunekoa, 3 eguneko asteburu, ez dakit, nola ikusten duzu hau zuen posizioetatik? Ez dut ondo ulertu galdera esan. Bai, pixkat, aldarrikatzen denean astea laburragoa izan behar dela, astebururako denbora gehiago. Hombre, berez hori izango litzateke idealena, ez? Eta, bueno, gu geure partetik saiatzen geha, saiatzen pixka bat berrian, mintzat, bueno, laren orduak murrizten, eta, baina, bueno, guretzat ez da inarrexa beti, ez? Baina, bueno, saiatzea ez dago gaizki, hor, gero da kontua, praktikara eraman daiteken, baina, bueno, hortan alegin du beharko nuke lortu arte pixka bat behintzat, gure jarrunak ere murriztea, ez? Ez dakit asteburua eta astean zehar hori, gure ofizioan, beste batzutan bezala, askotan ez da posible, ez? Baina, bueno, astean zehar ere egun batzuk eukitzea ez dago gaizki. Iñaki? Pertsonal mailan astea ikusita konformatuko nintzateke 5 egunekoa izatearekin. Baina, bai iruditzen zait badagoela gogoeta hor pendiente, eta baina, a ber, ustet behar dala eztabaida zabalago bat. Ezin dala eztabaida hau modu isolatu batean eman, eta ziur asko sektore egin beharko genuke azterketa, enpresa oso desberdinetaz ari gara, eta iruditzen zait joera hori dela, baina horrek ere euki behar dula, beste iruditzen zait gatozela presentismoaren kultura batetik, hori ari gara, horretan ari gara nire ustez hobetzen, eta gurean adibidez ordutegiak sartzea leno ezinezko bezala planteatzen zen, eta orain badauzkagu, eta jendeak orokorrean badauzka, eta nik uste dut hori positiboa izan dela, baina horrekin batera iruditzen zait ere egon behar dutela elkarren arteko konpromiso batzuk beti ez direla mate. Ez naiz ari bakarrik enpresetaz, baizik eta orokorrean administrazioarekin, iruditzen zait eztabaida zabalagoa dela eta ezin dela bakarri murriztu zenbat egun egiten dugun lan horretara, baizik eta
transizioan oraingo dugun, hor dago inteligentzia artifizialaren eztabaida, nik uste dut hor badaudela gauza batzuk, pentsatu behar ditugula beste mentalidade batekin edo eskema berrien arabera, eta ez aurreko eskemaren baitan. Piskat, aipagai hau batera izuet, gaur laneran entorrela errepidan hori da burura etorri zedala, hor astea laburtzeko aldarrikapenarekin, ohiko aste izango litzatekena, bizi izan dugun hau izango zelako, 3 eguneko asteburua, eta aste bete hor gero 4 egunekin, eta, claro, pentsatzen nuen ere bai, zuekin analisi maila nuela, eta horra aipatzen zuen posiziotik, noski, zuzendari posiziotikan, claro, asteburu luzeagoa izan da, hor gertatzen da ere bai, agenda informatiboa apaldu egiten dela, eta agian bururatorri zaidan lehenengoa izan da, kaso, etorkizuneko aukeretako bat, izango zela, egunkariak larun bat eta iganderran egin beharrean, estatu frantsesan jarraitzen den bezala, weekend edizioak. Bueno, hortaz hitzein beharko genuke gremiokoen artean, ez? Ni prest. Nik uste dut, markatu Iñaki, bota. Bai, egondala pixka bat aldaketa bat ez dut esaten egunetan, hori, eta gainera gauza batzuk neurtzen ditugu egunkarien baruko presmena arabera, baina gero badakizu, kanpoan ere zenbait egin behar izaten ditugula, gero eta gehiago esango nuke zuzendarien aldetik. Baina iruditzen zait, filosofia aldetik pixka bat, bintzat alegintzen ari garela filosofia aldatzen, eta da, nire ustez, lehen kazetariak, 24 orduko kazetaria izan behar du, ez? Eta nik uste hor, gure jardunean aldaketa batzuk ordutegien arabera, ala beharrez, pixka bat aldatu dala hori, eta esango nuke positiboki. Oen jardunak gutxiago luzatzean, uste dut, lana kolektiboagoa dala, gure kasuan bintzat, eta horrek badauzkala abantaila batzuk, eta ordu murrizketak hortara garamatza. Ez dakit horrekin nahikoa dan, ez? Gero beste filosofia bat ezartzeko, nik momentuz ez dut ikusten asteburutako egunkaria bakarrik izango danik, hori, hitzein beharko da horrerantzean, gero ikusi beharko da ere paperaren zeregina, gero webgunek hor jarraitzen du, hor daude milaka galdera, baina nik uste behintzat saiakera bat egiten nahi gala, eta gehiago egin beharko genukela, pixka bat kazetaria ez dadin izan, hori ez, 24 orduko super izar bat, ez? Denetaz jakin behar duna, denan gainean egon behar duna, eta askotan hori da pentsatzen duguna kanpotik, eta ez lukeola izan behar. Batez ere bestaldean inor ez dagoenean. Eta ez, ni horrekin oso eskatuta nago, badakit, aurreko astean, ez, zubi forala ditzen dioten hortan, gu detektatuta dauzkagu, ze jendek arratsaldeko 5 eman zion bere azkeneko botoiari beste hoi etxeko lana jartzen, eta erregeak arte ez da bueltatuko. Ez da bueltatuko. Urtean zehar dagoen exigentzia bat gurekiko eta komunikabidekiko eta zeharekiko, hemen desagertu egiten da hilabete batez. Orain batez ere dagoena da, hilabete honetan gastatu inberdia aurrekontuak, horrek sortzen du superabit bat happening eta festena jasotze ditugu sekula baino gonbidapen gehiago tokitara juteko lunch eta honelako omenaldi guzti horietara, eta bitartean hilabete batez, luze batez, esango nuke iaia egun batzutan autoreko egunkariak egiten ditugula. Non guk sortu behar ditugun hori. Horrek emate igu aukera bat, egia da, hainbeste berri ez dagoenean, edo aktualidadea ez dagoenean, edo ez dagoenean ere adierazpenen dinamika hori burua utzi behar dezu, eta horrek ekartzen du beste erabatea pentsatzea periodikoa, ez? Baina iruditzen zait ere, askotan hitz egiten da absentismoaz, baina nik ustut gaizki enfokatu egiten dugula. Badago oso zaila da gaur egun ere ustez jendea lanera eskutea por el morro, hola esaten dan bezala. Iruditzen zait hori ez dela residuala dela orokorrean hori, medikura juten zea, ematen baldin maizu baja esara lanean juten eta bestela lanean juten zea. Baina, bai, lanaren dinamikan eta flujoen horietan, iruditzen zait produktibitatearekin badaukagula arazo bat. Eta hori gu, behintzat, e-mailen eta telefonoaren beste aldean gaudenok, iruditzen zait hori somatu egiten dugula. Orain desagertu egiten dela, eta leheno super urgente zena orain ez dana importante,
eta hor badago dinamika bat nire ustez kezkagarria, eta da hori zabaltzen juten da, abendu osoa eta urtarriaren parte bat da, parlamentuaren aktibidadea adibidez gaur egun ja urrir arte ez da berrartzen, eta honela komunikazio guztietan. Gainera, jakinda, askotan jende gehiago dagoela, guri esateko zer esan behar degun edo zer ez degun esan behar, gu hori kontatzeko gaudenak baino erredakzioetan. Orduan iruditzen zait ere, horregatik esaten dut ez dela bakarrik egunaren kontu bat, edo astearena edo asteburuarena. Iruditzen zait gogoeta orokor bat behar dela sektore honi buruz, baina baita ere, ze herri klase izan nahi dugun lanari dagokionean. Ikusten da gai mamitsua izan dela, ez dela... Eta hortik tiraka jarraitu dezakegu nahi hain. Proposatu behar dizuet, honi buruz hitz egiten jarraitza, baina urrengoa berez abenduako 23 da, ez dugu analisi maila, eta urrengoa izango litzateke urtarrilak 6, beraz, utzi beharko dugu urtarrilak 20-rako. Baduze denbora pentsatzeko, baina denbora tarte honetan eta egunerokotasunera, eta asteburu honetara itzuliaz, ariari jarraiki esango dugu, Durangoko azokaren 60. edizio bukatu dela, eta nabarmendu dute antolatzaiek edizio arrakastatxua izan dela. Bereziki azpimarratu dute gune berrien irekitzea eta ikasle eta gazteen parte hartzea hor izan dela. Honi buruz hitz egiteko, gehiago sakontzeko honetan, gurekin da, Beñat Gaztelu Urrutia Geretiaga elkarteko koordinatzaile, egunon? Egunon, zer moduz. Ongi zure ondo? Bai, ondo. Nekatuta, baina oso posi dute bai. Hori, gaurkoa izango da kaso azken lanak egiteko eguna, gauzak jaso eta alakoak, ez da? Ez, bai, baina ez azkenak, ez. Azokak errezaka luzea uzten du, desmontaje lanak oraindik beste 3 egunez luzatuko dira, eta gero, amaira administratiboa edo deitzen zaien guzti hori, ez da? Beste hilabete pare batez, bulego lanetan ibiliko gara azoka patxadazisteko. Hemen, parkatuko dira zarata batzuk edentzungo dituzu, baina hemen landako gunean gaude, desmontajean, eta, tarteka alako zarata ematen zuten bada, horrena da, ez dutu. Ez kezkatu, zarata entzuten bada, hori seinale hona da, lanaren hotxa delako, eta lan hotxi gabe kezkaz izango ginelako. Baina, balorazioa joaz, esango genuke, entzun dugu, balorazio baikorra egin duzuela, zeintzuk dira honen atzean dauden arrazoiak? Zaila da esaten, ez da. Aurten oso azoka jendetua izan dugu, hori biztakoa izan da, azoka zabaldu zen egunetik, azken momentura arte, jendearen joan etorria etenik gabekoa izan da, eta gainera oso giro honean, irisgarritasun arazo handirik gabe, eta egia da, eguraldiaren lagun izan dugula, eta horrek dena errazten duela, baina oso giro honean joan da eta sentsazioa benetan ona izan da. Zein den honen arrazoia? Seguruenik azkenen urteetan egiten ari garen ahalegin komunikatiboa bai, ezta? Transmisioak beti kezkatu izan gaitu, gehiago azkenen urteetan, gaztei begira dei bereziak egiten ditu, ez ikasle goizarekin bakarrik, gazte ez da eguna ere antolatzen gabiltza joan den 4 urteetan, eta, apurka ikusten dugu gazteak leku hartzen ari direla hemen, eta iaz egin genuen ikerketaren arabera, Siadekorekin egin genuen ikerketaren arabera, bizitarien 3 45 urtetik berakoak dira. Eta oso modu orekatuan antolatuta, 16 urtetik 45 urtera bitartean. Eta horrek esan nahi du, momentu honetan daukagola azoka bat, adin eta gustu guztietarako, eta, horrek erakargarri egiten du. Eta gero azokaren beraren bilakaera, esango nukenik, ez dela erakusta azoka bakarrik, joan den 10 eta pikuan, aurkezpen saio ekitaldietarako guneak antolatzen ditugu, gune horiek ere handitzen ari gara, kultura eskaintza gauera ere edatu dugu, eta, orduan kulturaren deialdia deitu diogu gure buruari, eta jendea pozik dator kulturaren jaialdira. Bai, akaso horre berak ere arreta deitu dezake, kontzeptu aldaketa bat, ez dakit, euskal kulturaren jaialdi izatea ez dakit zer da, ardura gehiago, edo gehiago egin beharra ere, edo bere horretan? Bai, lan gehiago bai, hori zalantzarik gabe, eta horrek guri ere eskatu digu, antolakuntza aldetik ahalegin bat egitea, eta zuen aurreko tertulia entzuten egon naiz pixkaten, eta
konpromiso sartzea lana, eta maitasunez sartzea lana, eta konbikzio sartzea lana, eta bai, aldaketa batzuk ekarri dizkigu, eta ardura ere bada jakina, baina nik esango nuke egoera honetara berez etorri garela. Durangoko azokaren antolatzaileak ere elkartea da, inguruan hau antolatzen beste eragile batzuk ere baditugu, erakunde publikoak ere diruz laguntzen dute egitasmoa, ez dakit sektoreko profesionalekin ere estu-estuki lan egiten dugu, eta guzti honetan, plaza honetan, azoka honetan, askotareko iritziak, proposamenak, input asko jasotzen ditugu, eta, horiek aztertzen ditugu, garia eta lastoa bereiztu, eta gauza honak hartu eta martxan jarri, eta apurka-apurka, egiten zaizkigun eskaera proposamenetatik eta, bidea hau hartzen ari da azoka, eta, guk erantzuten diegu eskakizun horiei. Horre, zehazki, Siadeko azterketaren etxearen baitan, berretsi da, zuk zenuen aurre ikuspenen bat edo zerbait gezurtatu da? Ez bereziki. Gertatzen dena, beti dauzkazula susmoak, eta gero behar duzuna da, evidentzia zientifikoa, ez da, metodo zientifiko baten bidez, ikerketa egitea eta berrestea gauzak horrela direla. Eta, gauza politak entzun ditugu, ez da, batetik bisitarien adinari dagokionez, gazteak presentzia handia dutela azokan, hori horrela da, orain 5-6 urte baino gehiago, bisitariak fidelak ditugula, eta horrek esan nahi du esperientzia, atsegina izaten dela, edo izan dutela noizbait, gero itzule egiten direlako bisitariak, urtero gehitzen direla bisitari berriak ere, eta horiek errepikatu egingo duten ustea daukagu, eta, alde horretatik gauza politak entzun ditugu. Gero badaude egiturazko beste arazo batzuk, guri ez da okigu euskal kulturgintzaren bozera maila izatea, baina kulturgileak eurek esan dute, beren lana euskara sortzen duten langilei buruz ari naiz, prekarietate maila altuarekin egin behar izaten dutela, eta haiek bai, asteburuetan eta aste bitartetan, jaiegunetan, eta behar den guztietan lan egin behar izaten dute, eta hor badaukago egiturazko arazo bat, sorkuntza edo ekoizpena, euskarazko ekoizpena, Euskal Herrian ikaragarrizkoa delako, kopuruz eta kalitatez, eta tamalez eta zoritxarrez ez daukalako behar beste hartzaile, eta seguruenik horren ondorio da sortzaileek askotan bizi behar izaten duten egoera. Horre, baita ere, lanak dio, euskal kultur sortzaileen, txertzailei, ikusgarritasuna ematen dien intentsitate handiko ekimena dela hau, baina honek ere menpekotasuna sortzen duela. Zer uste duzu honi buruz? Egia da urteko zikloan mugarri importante dela Durangoko azoka. Eta nobedade asko publikatzen direla, argitaratzen direla, Durangoko azokaren bezperetan, hori horrela da. Gauza bat esango dizuet, aurten Durangoko azokan 1000 eta piku nobedade aurkeztu dira katalogoan, eta horietako asko eta asko aurreko hilabeteetan uda aurretik argitaratuta zeuden guk. Nobedadeak aurkezten ditu, baina horiek dira urtean bertan argitaratu direnak. Ez dira denak Durangorako argitaratzen, hori hala da. Eta gero, beste datu positibo bat ikusi duguna ikerketatik da, Durangoko azokak bere arrastoa uzten duela. Bisitariek esaten digute, Durangoko azokan ikusi begiratu eskuartean izan dituzten lanak, baina azokan bertan eskuratu ez dituztenak, urrengo aste hilabetetan eskuratuko dituztela, eta partaideek ere, erakus baina jartzen duten argitaletxe eta barrak esaten digute, Durangoko azokaren osteko asteetan, mugimendu desenteko asomatzen dela urteko beste sasoi batzuekin alderatuta. Orduan, pentsatu nahi dugu, Durangoko azoka ez dela 4 eguneko kontua, 5 eguneko kontua, bere arrastoa uzten duela, baina honekin batera esan behar dugu atzoko balorazioan esaten genuen gauza bera. Kulturzalei dei bat egin genien, esanez urte osoan esatela euskal kulturara beldurri gabe eta nahi duten beste alditan. Bestalde, urte honetako berritasunetako bat izan da Berbagailua gunea, podcastei zuzendurikoa. Zer nolako balantzea egiten duzu gune honetaz? Bikaina guretzako erronka bat zen,
guk azoka moduan antolatu dugu hori, orduan guk egitura bat prestatu dugu hor, bakoitza bere etxetik bere podcasta egitera azokara etorri zedin. Konbidapen ez etorri dira 12 podcast gile, kasu honetan bideo podcastak izan dira, hainbat irrati eta hainbat edabide edo herri mugimendu eta barrek martxan dituzten podcastak egitea baldintza bakarrarekin. Durangoko azokan aurkeztuko zen edo aurkezten ibili diren lan baten edo lan bateko gaiaren inguruan hitz egitera etortzeko. Eta benetan harrera oso ona izan dugu, sarean daude dagoeneko podcast ia guztiak, baten bat postproduzioan dagoelako, eta honekin aurrera jarraitzeko asmoa daukagu, bai. Bestalde, heldu den urtera begira, ondoritako batera izango da, azokak beste egun bat gehiago izango dela, honek zer esan edu? Ez dela inkontzentratua izango egitaragoa, edo eta aukera gehiago dagoela gauza gehiagorako, edo nola aurre ikusten duzu heldu den urtea? Bai, 4 eguneko azoka egitea erronka da, asko kontzentratzen delako, eta gero lanak aurkezteko jasotzen ditugun eskaera guztiei, ezin baiezkorik eman ez dagoelako tokiri, ez da 5 egunek emango dute, aurkezpen gehiago egiteko aukera, bisitariak ere 4 egunetan beharrean 5 egunetan sakabanatzeko aukera, ez dakit beste patxada batekin azoka egiteko aukera, aldi berean lan gehiago egin beharra, hori ere bai, ez antolatzaileuntza bakarrik, azokara etortzen diren eta erakusbaina jartzen duten ere egun gogorrak izaten dira. Jaiegunak dira, jendearentzat jaiegunak dira, baina hemen kulturgintzako jendean lanean egoten da, asteburu osoan eta ez da berdina 4 egun edo 5 egun egin. Orduan baditu bere alde onak eta alde txarrak aurrekontu ere gehiago izango da, 5 egun gehiago delako, 5 egun izatera. Baditu bere alde onak eta bere alde txarrak, baina hau beti gertatu da. Egutegiraren zikloen arabera, 4 egunekoak edo 5 egunekoak izan dira azokak, eta datorren urtekoa 5 izango da, eta hurrengoa ere 5 izango da. Diegongo beraz datorrenari eta baita gelditzen diren lan guzti horiei. Eskerrik asko gurean izategatik, Beñat Gaztelurrutia. Eskerrik asko zuei eta naiz irratiari bertatik emititzen ibilizadetelako asteburu osoan zehar, lan eta ahotsa ematearren euskal kulturgintzari. Zuei. Goizeko 9:00 dagoeneko igarota eta azken ordukoak aipatu beharra ditugu. Izan ere, baduela 6 urte iragan ziren bozetan, abstentzio maila 47%ra heldu zen Baionako herriko etxeko bozetan. Bertan, herritarrak tokiko politikan murgiltzeko urratsa erraztea dela ere, egitasmo berritzailea iragarri du Baiona mugimenduan hautagaitzak zerrendako 75 kide zozketa baten bitartez hautatuz. Zaloa Badiola, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleok, baiala da ezkerraren batasun aldarrikatuz Lapurdiko hiriburua kudeatzeko beste modu bat proposatu zuen, joan zen irailaren 19 eginiko ekitaldien bere burua aurkeztu zuen hautagaitza. Berriak lehen postuak argi izanik ere 45 kidez osaturiko zerrenda betetzeko lanean da, 180 bat bazkiden duen ekimenak. Herritarren parte hartzea bultzatu nahian, ezoiko egitasmoa proposatuko du hautagaitzak. Bere helburua da zerrendako 75 toki zozketa baten bidez betetzea. Sofi Herrerak zehaztu du azken hauteskundetan abstentzioa bereziki altua izan zuten auzoak identifikatuko dituztela. Etxez egiteko gune familiar bat zehaztuko da zozketaren bidez, eta azkenik bertan bizi diren pertsonei zerrendaren parte izateko proposamena luzatuko zaie. Helburua da solazaldi bat plantan epatea, herritarrak hauteskundetan inplikatzera animatzeko. Oraindik ere sistema findu behar dela aitortu du hautagaitzak. Izan ere, zozketa martxan jarri beharko durte, urtarrilaren erditsuan hauteskunde programa aurkezteko asmoa duelako Baiona mugimenduan hautagaitzak.
eta egunaren nondik norakoak ere aipatu asmo ditugu. Iraia Kamra, egunon. Egunon, Pei eta egunon entzuleak, abenduak 9 asteartenetako aurre ikuspenak hauexek dira. Lehenik eta behin Gasteizen gaurkoan udal aurrekontuen inguruko osoko bilkura izango da. Beste alde batetik, Ernai Gazte antolakundeak prentsaurreko jendetsu egingo du eguerdian, azken egunetako ekimen eta ekintzen balorazioa egiteko. Donostian, Alde Zaharreko Gazte Asanbladako 6 kide deklaratzera ditu dituzte Maiatzeko udalbatzako liskarren arira, kontzentrazioa ditu dute epaitegiaren aurrean 9:00 hau da oraintxe bertan. Iruñean Nafarroko pobrezia eta bazterkeriaren aurkako sareak bere komunikazio kanpaina berria aurkeztuko du aporofobiaren aurka eta arratsaldean Docentes por Palestina taldeak bigarren hezkuntzarako prestaututako unitate didaktikoa aurkeztuko du. Altzan, 6:30 arratsaldean Mikel Zabaltzak gogoanek antolatutako mahai-ingurua izango da, 40 urte non egia, non aitortza, non justizia, Iñigo Iruin eta Pako Etxeberriaren parte hartzearekin izango da. Osasun arloan berriz medikuen greba dugu Euskal Autonomia Erkidego osoan eta Nafarroan LAB eta UGT sindikatek protesta ekintzak antolatu dituzte gaur eta bihar. Kiroletan, gaur eguerdian jokatuko da Kopako 16renetako zozketa, Alabes Osasuna, Erreala, Eibar eta Atletik izango dira zozketa kutxan, eta Championsen Atletikek partidaren atarikoa izango ditugu. Saskibaloian, Bilbao Basketen FIBA Eurocup lehiaren atarikoa, eta emakumeen eskubaloian munduko txapelketaren jarraipena izango dugu. Amaitzeko kulturaren atalean, gaur Bilboko Ingenieritza Eskolan, Gatiburen azken kontzerturako ikasleek sortutako gitarra aurkeztuko dute, eta Gatibuko Aimar Aregitak jasoko du pieza berria, horixe gaurkoz, Pei. Ados, kontu hauekin gelditzen gara. Eskerrik asko, Iraia. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko konturik? Ohiko autopilaketak izan ditugu goizean zehar Bilbo inguruan Pei eta badirudi oraindik ere mantentzen direla, eta bestelako ohartarazpen bat ere gaur gauean biriatuko errepidea 63 Frantziako norantzan dagoena itxi egingo da, esan bezala abenduaren 9-tik 10 bitarte, 9etan itxi eta 6etan zabaldu. Ados, segura diren nondik norako guztiak ere jasoko ditugu. Ikerri Barruzea. Giro lasaiarekin jarraituko dugu asteartean ere, naiz eta azken orduetan aldaketa zantzu batzuk nabarituko diren. Goizean berriro ere eta beste egun batez jarraian Eurobailaran belainoa trinkoa izango da eta bertan dezente kostako zaio jasotzea berriro ere. Gainontzeko lekuetan aldiz, giro eguzkitsua nagusituko da goizean. Arratsaldeko lehen orduetan, behin Eurobailarako belainoa jasostean, lurralde osoan oso eguraldi polita nagusituko da, baina arratsalde erditik aurrera mendebaldetik barrena hodei trinko hauak sartzen joango dira, azken orduetan zerua estalirik geratuko da. Hala ere ez dute inolako ondoriorik ekarriko eta ateri eutsiko dio. Hego-haizeak zakar edo oso zakar jotzen jarraituko du, bereziki haizegunetan eta mendinguruetan, temperatura minimoek orokorra mintzat gora ingo dute, 2 eta 13 gradu bitartean errendituko dira, maksimoek aldiz antzeko jarraituko dute, Kantauriar isurialdean 15 eta 18 gradu bitartean, eta hego isurialdean aldiz 13 eta 17 gradu bitartean, temperatura freskoena goikoa den bezala berriro ere Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Pepin Tom konpainia belgiar ospetsua Arriaga antzokian izango da. Birtuosoa eta sotila era berean, humorezko ukituak ere izango dituen programa bikoitzarekin iritsiko da Bilboko antzokira. Ez galdu Pepin Tomen ikuskizun zirraragarria. Abenduaren 12 eta 13an, Arriaga antzokian. Eskuratu zure sarrerak Leihatilan edo Arriaga antzokiaren webgunean. Euskotrenek jakinarazten du. Ezagutzen duzu Burdinbidearen Euskal Museoa, zatoz eta gozatu plan divertigarri batez, familian edo kuadriarekin, trenbideen munduan iragan interesgarriaz jabetzen zaren bitartean. Informazio gehiago museoa.euskotren.eus. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Naizen eskutik. No Otherland, euskarazko azpitituluekin. Emanaldi berezia abenduaren 16an arratsaleko 7 Donostiako Tabakaleran. Palestinarekin konpromiso bat eta Tabakalerarekin elkarlanean. Sarrerak naizeko arpidedunen txokoan eta tabakalera.eus helbidean. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua.
informazioaren aria. Goizeko beratziak eta beratzi hemen jarraitzen dugu, naiz irratiko analisi mailaren tenorean, gaurkoan Amagoia Mujika eta Iñaki Sotorekin, eta atentzia deitu digu, Baionan dabiltzana egiten, zehazki Baiona mugimenduan, hautagaitzaren bueltan, hortxe daude, besteak beste, Jean-Claude Iriarte eta Colette Capdevielle, diputatua, baina akaso kontu bitxia da, edo ezoikoa, edo ezagutzen ez duguna behintzat, zerrenda osatzeko bozketa egingo dutela, 3 tokitan, eta nahi dut, jakin, ea zer iruditzen zaizuen hau, bereziki galdera nagusia izango litzatekena hemen da, hor batzuetan ikusita konplexuak izaten direla zerrendetako azken postuak eta betetzea, jende animatuko da, jendea gogotxo egongo da zozketa horretan parte hartzeko, zuek nola ikusten duzu hau? Nik ez dakit, zozketaren berez, azkenien esan dute, inbesteko abstentzioa izan dela eta formula berriak edo, ez? Martxan edo mailan gainean jartzea. Nire honen atzean interesgarriena iruditzen zaitena da, esan dutenez, gutxien bozkatutako auzoetara joko dutela, ez? Pixka bat, ez bakarrik zozketa egitera, baizik eta jendearekin hitz egitera, ez? Pixkat nahi zozketarena harrapatzen nagoela, baina igual izango da gauza berri bat alako, eta horren aurrean, printzipioz nik ez dakit zer eragin eduki dezaken, baina lanketa hon bat egiten bada, akaso izan lehike formula bat kontuan hartzekoa. Iñaki? Zozketaren deigarria da, ez? Eta nik uste deigarria izateko egiten direla honelako ekimenak. Hortik aurrera, beti esaten dugu demokrazia ez dela bakarrik balio bat edo mekanismo bat, dala ere entrenatu behar den sistema oso bat, ez? Eta entrenatzeko horretan, behar dira formulak topatu. Eta zentzorretan iruditzen zait, agian deigarri izatea zarago, badaukala balioren bat, baldin eta Amagoiak esan duen bezala, zabaltzen baldin bada, orain arazo handia dauzkagun lurralde horietara, ez? Eta da, nik uste dut abstentzioa da fenomeno oso kezkagarri bat. Lotuta dago sistemaren deriba batzuei eta degenerazio batzuei, baina bai oso nabarmen dago klase elementua oso nabarmena da abstentzio horretan, ez? Gero eta gehiago nagusiek eta dirudunek bozkatu egiten dute, eta gazteek eta baztertuek logikoa denez lotura gutxiago daukate, vinkulazio txikiagoa edo ahulagoa daukate sistemarekin, ez dielako balio, ez duelako erantzuten beraiek dauzkaten beharrei, orduan deskonexio hori oso arriskutsua da sistema politikoak daukalako berezko joera hori, ez? Eta iruditzen zait zentzu horretan izan daitekela ekarpen bat baldin eta aurrera eramaten baldin bada. Deigarrian geratzen baldin bada, bakarrik hortan, efekto kontrakoa izan dezak ere, ez? Zilegitasun hori ahuldu daiteke, horrekin ere kontu zibili behar da. Honen kontsulta txiki egin ostean, orain bai, aipatuko dugu Durangoko azoka, zehazki Binak Gaztelurrutiak aipatu digu, jendetsua izan dela azoka hau, baikorki baloratu du antolakuntzak edizio hau, eta aipatzen zituen horre sentipen impresioekin, niri burura etorri zaidana da, horre korrikaren bueltan egintzen ikerketa bat, aipatzen zela, horre korrikak bazuela balio bat, horre herriaren ongizaterako eta sentsazioetarako, eta ez dakit Durangoko azoka ere halako zerbait ezote den. Zuek nola ikusten zu hau? Iñaki? Datu, niretzat oso datu interesgarriak daude ikerketan. Oso deigarria da emakumeen eta gazteen parte hartzea. Okerez baldin banago, 45 berakoak nagusi dira, 3-2, okerez banago, eta emakumeak eta gizonen arteko aldea oso handia iruditu zait. Emakumeak dira 158 eta ondorioz gizonak hor zenbatuta dauden bezala 152, ez? Hor badaude joera batzuk kontutan hartu behar ditugunak, ikusten delako urte batzutako bilakabide hori, dauzkala
iruditzen zait erantzuten diola dauzkagun aurretik prejuizio ziren zerbaiti eta orain juizio izan daitekenari. Eta baita ere interesgarria iruditzen zait azokati jaialdirako zea hori. Horrek badauzkare bere arriskuak, Gaztelurrutiak planteatu ditu batzuk, nik uste logikoa denez, bere arduratik, baina euskal kulturatik aterata nolabait ere zabalago begiratuta edo ez Durangon konzentratuta, jaialdi horrek badauka ere badauzka ondorioak. Hemen egiten dena beste tokitara ez da zabaltzen, jarraitzen dugu urbanoaren eta ruralaren arteko zea hortan, mozketa hori nik uste ematen jarraitzen dela. Euskararen territorioetan oso desberdin, oso bretxa handia dago toki batzuen eta besteen artean, eta iruditzen zait ikerketa oso interesgarria dela irakusten dulako, elementu oso positiboak, eta nik uste dut zentzu horretan oso ondo baloratu behar dela, korrikaren aipamena egin dezutan ere ustez pertinentea da, baina horrekin batera ere uste dut zabalago egin behar dela. Eta horren barruan kulturgileen egoera sozioekonomikoa oso kezkagarria da. Iruditzen zait hor dagoela beti estatutuaren kontu hori, eta ziur asko horrekin indarra egin behar da. Bestela limitazioa handia daukagulako eta euskal kultura bihurtzen delako elementu militante bat. Eta horrek bere balioak badauzka, hori ere esan behar dugu, baina bere mugak nabarmenak dira. Bai, nik esan dezun aritik korrika eta Durango parekatuz nolabait bada festa bat, ez? Euskal Herritarron festa bat, eta elkartzen garenok badaukagu kolektibidade sentimendu bat, eta nik uste dut hori askotan ez da nahikoa, noski ez, baina beharrezkoa bada. Eta nolabait, kultura bat, herri bat partekatzen dugun sentsazio hori, ez? Festa giroan eta nahi dan giro hortan, ez? Baina nik uste horrek garrantzia handia daukala, gertatzen dana gero hori apaltzen dijoala urtean zehar, ez? Eta horrekin lotuta bai esan duna, ez? Bai jokatzen du palanka moduan Durangok, gero nolabait egun horietan saltzen dana ez aparte, urrengo asteetan ere badaukalako alako eragin bat, eta hori positiboa da, baina inakik esatezun bezala prekariadea, sortzaileen prekaridadeak ez du jarraitzen du sekulakoa izaten, hor datu batzuk ere eman dituzte, ehuneko 20 bakarrik bizi dira sorkuntzatik, eta kulturgileen ehuneko 55 gora ehuneko 20 bakarrik jasotzen dute, egiten dutenetik. Eta jakina ikusten da sortzen dela asko, aberastasun handia dagoela sorkuntzan, baina gero hor gure aldetik ez dagoela beharrezko maila hori, ez? Urtean zehar jarraitzeko irakurtzen, musika entzuten, erosten, azken batean baita, ez? Eta hori da nolabait bultzatu beharko genukena. Eta, behintzat kulturgileek eta sortzaileek ere izan dezaten, zaintza bat, ez? Gure partetik urte osoan zehar. Euskaltzalekiko ere ez dakite, saiatu naiz topatzen gaur begiratu dute pixka bat gehiago txostena eta ez dut topatu, ez? Baina iruditzen zait ere badaukala elementu importante bat, eta da euskaltzaleek ze harremana daukaten, ez bakarrik euskaldunok ze harremana daukagun, baizik eta euskaltzaleek ere ze harreman daukaten Durangorekin. Eta hor badaukagu komunikazio sisteman ere eztabaida nire ustez pendiente bat, edo, errepikatu egiten den aldiro, baina ez duguna behar bezala formulatzen, eta da euskaltzaleak diren, baina euskaraz moldatzen ez diren hoiekin, ez? Egiten den perfil horretan euskaldunak agertzen dira, eta hori logikoa da, baina iruditzen zain nire, igual pertzepzio pertsonala da, baina Iruñako realidadetik askotan hitz egiten dudanez, euskaltzaleak ere gerturatu egiten dira honelako ekimenetara. Eta horrek beraiengan badauka eragin bat nire ustez oso positiboa dena, baina askotan ere ahaztu egiten gara beraietaz, eta igual komunikazio horretan ere azterketa bat badago ze harreman sortu egiten dan honelako ekimen euskaldunen bide horretatik euskaltzale diren hoientzat. Horre zehazki, egun sortzaileek daukaten bizi baldintzei dagokionez,
Eta pasaden ostiralean hemen hitz egiten ibili ginen Durangoko azokari buruz eta Malen Dominguezek gogora ekarri zigun Irlandan sortu behar dutela arteetarako oinarrizko errenta bat, zehazki honi buruz sakonduta, oraingoz oinarrizko errenta hau kontu esperimental bat da, 2025ko urriak aberan jarri zuten martxan, 325 euro asteko, eta erabaki dute 2026ko otsailera bitarte luzatuko dutela programa hau. Ez dakit, Irlandan martxan jarri duten piloto hau baliagarria edo probetxugarria izan daiteken euskal sortzaileentzako. Ni Irlandako egoera pixkat ezagutzen dut. Eta hemendik hori hain ondo baloratzeak erakusten du ze gaizki gauden gu, baina ze ondo dauden irlandarrak. Bederatzi mila eskatzaile egon dira, horietatik 2000 bakarrik eman diote, 1300 soldata batetaz ari gara epe jakin batean, eta bertako bizi maila kontutan hartuta horrek ere prekariedadea kondenatzen zaitu behintzat Irlandako zonalde nagusietan, batez ere Dublinen eta hiri handietan. Eta bai iruditzen zait, eredu bat izan daitekela, baina oso ondo pentsatu behar degula. Ze askotan hemen ere hartzen ditugu, eskanpotik hartzen ditugunak, normalean ondo legok Irlandatik hartuko genu zerbait, ze normalean Espainiatik hartzen ditugu beti ereduak, edo gehienez ere Frantziatik. Eta honela juten zaigu, honelako gauza guztietan. Bai iruditzen zait ondo pentsatu behar dela, bekak diren, sistema baten barruan sartu egiten diren, ebaluazioa nola egiten den, horren jendartearekiko harremana nola gauzatuko den, ebaluazio hori ere nola izango den. Bestela, iruditzen zait, azkenean, hemen egon badago horren inguruko zerbait oso lotuta klientelismoari. Adibidez, musikan ezagutzen dugu, ez? Enpresa handi bat daukagu, banketxek finanziatu egiten dute, diputazioak dirua ematen dio, eta horiek programatzen dute beraien interes komerzialen arabera. Diru publikoa ere bertan sartzen dugula. Ez? Hemen ere hori gertatu egiten da. Orduan, baita ere iruditzen zait izan behar garela pizka bat kritikoak, eta adibidez Irlandan batzuk oso kritikoak izan dira lege horrekin, azken batean babesten dituelako batzuk, baina beste batzuk kanposten dituelako. Eta gero guk eskala arazo bat daukagu. Osa, Irlandarrek inglesez egiten dutenean, daukate mundu zabal bat, eta gu behar deguna da gurea oso txikia den hori babestu. Eta horretarako igual ere, hango politikek ez dute hemen ondo jotzen, o ez dia nahikoak, o beste batzuk pentsatu behar ditugu. Baina ikusten ereduak beti dira, garrantzitsuak, ikusteko zer egiten den beste leku batzuetan, baina gure kasuan hemen lan artea aida pixka bat lan hori egiten. Eta, gogoeta batzuk dagoeneko plazaratu ditu, eta lan mardula egiten aida gure profesionalizatzeko behar horretan, eta nik uste hortik gure ereduak planteatu behar ditugula, gure izaera ez dalako konparatzekoa beste leku batzuekin, noski eredu batzuk kontuan hartzekoak dira, eta eredu honak balin badia zer esanik ez da beti kopiatu behar, baina hemen bertan badago jendea hortan pentsatzen nahi dena, eta uste dut hoiekin lanketa bat egin beharko luketela bai instituzioek bereziki ez, eta bai nolabait bide bat markatu behar dula, eta egoera honi, prekarietate egoera honi aurre egin behar diogula lehenik eta behin, gure kultura aberasteko eta prekarietatik batez ere ateratzeko, ez? Arritu inau horretan adibidez Bernardo Atxaga eredu bezala jartzea prekarietatearena. Egia da pensio txikia kobratuko duela eta horretarako arrazoiak egongo dira, tributatu duena eta bar, baina ustet badaudela ez, igual prekarietatearen adibide askoz argiagoak ez, batez ere dakigunez Bernardo Atxaga aspalditi dabil sektore honetan, era guztietako saria jaso ditu, dirua ere jasoko zuen, ez badakite liburuak saltzetik ez dela hemen bizitzen,
baina bai, harritu ninduen azterketa horretan, bera jartzea eredu bezala, edo adibide bezala, segia da pentsioena arazo bat dela, baina da arazo bat autonomoena, da arazo bat, hor daukagu ez, pentsiodun mugimendu guztia salatzen ari dituen errealidadeak. Eta horretan ere asmatu behar ditugu ere, ondo asmatu behar dugu fokoa non kokatzen dugun. Ez dute esaten Bernardo Atxagak eskuiderik ez duenik horretarako. Adibidetako bat da, ez? Baina horrek erakusten du ere zenolako egoeran gauden. Bernardo Atxaga prekarietatean bizi baldin bada beste guztiok nola biziko dian, ez? Bai, baina orduan goazen zehaztera zer dan prekarietatea. Igual... Bai, ez dakite, harritu nindun. Digarria da. 100 sortzaile prekario bururatzen zaizkit, eta horietan zeuden, Itxaro Borda eta Bernardo Atxaga. Baina egia da izan daitekela, eta igual beste puntu horretatik izan daiteke, ez? Pentsa Bernardo Atxaga onela baldin badago, nola egongo diren besteak. Baina, bueno, besteekin fijatuko nintzateke gehiago nik. Horre aipatu dugu, ere besteak beste, galdetu diogu, Gaztelurruteri, berbagailuaren proposamenaz, hitz bakarra, erabili du Beñatek, esan du bikaina izan dela. Zakit, zuek nola ikusten duzue proposamen hau? Nik uste hori sartzen dela baita, joera berriak, esan duna ez, kultur jaialdia balin bada, hor beste esamolde, beste adirazpide berriak sartzea baita ez. Eta nigo nintzen berbaldio egitako batean, eta benetan interesgarria, oso interesgarria ditu zitzaidan, azkenian kultura hitz egitea eta Durango hitz egitea, baina beste modu batera, eta esperimentu deza bikaina esan duen bezala, niri oso deigarria eta erakargarria egiten zait, iruditzen zait, badala, erakusten dula, Durango zabalik dagoela, gaur egun egiten dian beste ekimenei, ez? Eta ikusten da, ez? Azken urte hauetan egin duen aldaketak horri erantzuten dio, ez? Nolabait bilakaera bat dago, gustuak aldatzen dira, edukiz jazten dijoa Durango, eta hori da pixka bat, gune horrek daukan eginkizuna, ez? Iruditzen zait, aurrera jarraitzeko modu polita dela. Bai, zalantzari, eta gainera, hain zabalduta dagoen nostalgiaren aurrean, iruditzen zait, pentsamendu garaikidea eta egiten diren gauzentzako azoka izatea toki hori oso importantea dela. Oso benetan garrantzitsua da egokitzea garaietara, eta ez modernismoagatik edo moda jarraitzeagatik, baizik eta benetan euskeraz gauza guztiak egiten direlako, gauza asko gainera maila izugarri batekin, eta gero audientziak ere badaudelako hor, jendeak hori konsumitu egiten du, eta behar ditugu gure referente propioak, eta zentzu horretan ere azoka iruditzen zait badela horren erakusgarri, eta oso positiboa da. Hemen utziko dugu, Durangoko azoka eta goizeko 9 eta 27 direla aipatuko dugu. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan adingabekin egiten diren zezen festak arautzeko lege proiektua Gasteizko legebiltzarrean izapidetzen ari direla, Sumarren kontrako bokto bakarrarekin aintzat hartu ostean. EAJak eta PSek sustatutako lege honen tramitazioak premiazko bidetik eztabaidatzeko aurkeztuek Peperen eta Voxen babesa eta EH Bilduren abstentzioa izan ditu. Arau horrek animalia elkarteen kritikak eragin ditu, sustapeneko zezen festak deritzenak arautu nahi ditu euskal kultura ondare inmaterial zabalaren barruan kokatzen dituen ikuskizunaren jarraipena bermatzeko urtean 1000 baino gehiago baitira 3 herrialde horietan. Hala nola, soko muturrarekin itxitako esparruetan zekorrak askatzea, errekortariak edo entzierroak, beti ere 16 urtetik beherakoentzat badira eta tutoreen idatzizko baimenarekin parte har badezakete. 14 urte baino gutxiago badituzte, helduek lagunduta sartu beharko dute eta helduek ezin dute aktiboki parte hartu. Legearen lehentasuna adingabean segurtasuna eta animalien ongizatea da, 18 hilabete baino gutxiagoko behiatziendak bakarrik baimentzen dituelako eta animaliei tratu txarrak ematea debekatzen duelako.
hain zuzen honek elkarte animalisten haserreare eragin du eta badira hainbat aste mobilizazioetan dabiltzala animalien sufrimenduan oinarrituriko jarduera delakoan, erakunde animalisten iritziaz gehiago jakingo dugu datozen minutuetan Egoibelategi lankidaren partetik. Euren iritzian sakontzeko aukera izango dugu Oiane Herrerarekin, bera gureak elkarte animalistako ordezkaria da, egunon? Egunon. Aurrera egin baino lehen Oiane ongi aurkeztu dezagun zuen elkartea. Zer da gureak elkartea, zein helburuz sortu zineten eta non jarduten duzue? Bueno, gure elkarteak batez ere Bizkaian jarduten du, baina beste probintzietan ere, ekimenak aurrera eraman ditugu. Gure elkartea jaio intzan animalien babesa bermatzeko, baina badago guretzat pilare, oinarrizkoa den beste pilare bat, eta da gizartearen beharrak asetzeko behar diren baloreak sustatu eta bultzatu. Empatia, solidaridadea, errespetua, animalien ganako errespetua, evidentemente bai, bizitza, orduan guretzat hau oinarrizkoa izaten da gure eguneroko jardunean, eta administrazio eta enpresa pribatu batzuekin jardun izan dugu urte hauetan. Legearen helburua adin txikikoekin egindako zezenfestak arautzea litzateke. Zein da egiten duzuen balorazioa? Harritu dizue 2025 betean halako lege bat heldu izan Eusko Legebiltzarrera? Guk egiten dugun balorazioa, ez da bat ere ona, ez dugu lertzen gaur egun olako arautegi bat bultzatzea, ez dugu uste gizarteak behar duenari erantzuna ematen dionik, ez da behar dugun gizartea eraikitzeko baloreak sustatzeko ekimen egokia denik, ez bakarrik geuk. 50 elkartek baino gehiago adierazi dugu gure kontrako jarrera, ez da, eta hor mahai gainean legebiltzarrean badauzkate elkarteok bidalitako informe teknikoak. Gure ez da iritzi kontua, baizik eta argudio, sendo kontua baizik. Legezkotasunari begira zintzu uste duzue direla zalantza horiek edo egon ditezken irregulartasun horiek? Behitu asko dira, gainera dokumentua irakurrita konturatzen gara berehala. Dokumentu horretan esaten da, lege proposamen honetan esaten da, 3 direla pilare da ardatz nagusiak lege hau garatzeko. Lehendabizikoa parte hartzaileen babesa bermatzea, honi buruz geritze egingo dugu, haur eta gazteen babesa, kuriosoa dena, eta animalien babesa. Haiek esaten dute eta behin eta berri errepikatzen dute eta komunikabideetan argi utzi nahi izan dute lege hutsune bat dagoela. Eta guk argi esaten dugu legea eskuan daukagula, ez dagoela lege hutsunerik. Badaukagu 2008ko zezen ikuskizunen arautegi bat, indarrean dagoena, eta argia da, berari asko debekua dago. Adin txikikoen parte hartzea debekatzen da, honek debekatu egiten du, 16 urtetatik berako parte hartzaileak. Gainera gero, argi uzten du, 60 kilotik baino gutxiago pisatzen duten txalak ezin direla erabili. Egin izan direnean ekitaldi hauek, egin izan dira, arautegitik kanpo egin dira. Beraz, argi daukagu ez dutela arautegi hau errespetatu. Gainera, arautegi hau oso zehatza da. Alde batetik zezen ikuskizunak zeintzuk diren adierazten du, nola gauzatu behar diren, eta zer behar den hauek aurrera eramateko, zein dokumentuak behar diren. Argi uzten du, beraz, zer ezin daiteken egin. Gero, lege hutsunea ez dagoela azpimarratzeko, hau oso argia da. 60 kilotik beherako txalak erabiltzen badira, ikuskizun ibiltari moduan zailkatuta egon beharko dira edo egoten dira. Ezin dugu ahaztu, bageneukala 93ko animalien babeserako lege bat, eta lege honen barruan, txalauek, 60 kilotik berako txalak babestuta zeuden. Jasotzen zituzten tratu txarrengatik eta sufritzen zuten estresagatik. Beraz, horregatik, iraganean, oraindik, ikuskizun hauek egiten ziren herri gutxitan, esango dugu, herri gutxitan, askotan,
debekatuak izan ziren, bai herritarren presioagatik, bai legea bete behar zutelako. Eta gero badaukagu beste gauzatxo bat, kontutan hartu behar dena, legeari dagokionez, eta da esan dugu, 60 kilotik beherako txalak erabiltzean ikuskizun ibiltari moduan sailkatu behar dugula ekitaldi hau, ezta? 2022ko legearekin, animalien babeserako legearekin, zorionez ikuskizun ibiltari hauek debekatzen ziren. Orduan, zer egiten dute gure politikariek edo zer egin dute ideia hau defendatzeko eta tradizioaren euritakoaren azpian sartzeko guzti hau, kuriosoa da. Legearen zioen azalpenean, esaten da Euskadin urtero horrelako 1000 ikuskizun ospatzen direla. Hori da diotena. Are gehiago esaten dute adin txikikoek hauetan parte hartzen dutela. Kuriosoa da, ez dakigu nondik atera duten estadistika. Alde batetik debekatuta baldin badago adin txikikoak parte hartzea, nola da posible datuak izatea. Eta bestetik, nor da arduraduna datu hauek jasotzeaz, Eusko Jaurlaritza, zezengaietako sailak egiten du estadistika. Eta azkenen urtetako estadistikaren arabera, inoiz ez dira 180 ikuskizun baino gehiago ospatu. Eta ni borobiltzen nago, goraka borobiltzen dut. Beraz, non daude datu hauek? Legean dauden datuak nondik atera dituzte. Datu faltsuak dira, eta gezur hutsa esaten ari dute, alde batetik. Gainera, nabarmendu nahi dut, lege proposamen honekin edozein arraza erabili dezaketela, eta edozein adinerko sekorrak edo txalak. Hau da, ez dago mugarik. Ez dago azpiko adin mugarik. Beraz, hau oso arriskutsua da. Ia jaio berriko edo jaio berriko txalak erabili daitezke. Hau da, disparate hutsa. Beraz, alde honetatik, lege hutsuneari dagokionez, hau nabarmendu behar dugu. Oian, aipatu diguzu, ironikoki, lege honek helburu bezala jartzen diola bere buruari, alde batetik, noski adintxikikoen babesa, baina baitere animaliena, txekorrena, bigantzena. Tira, ez dakit, neko agerikoa da, alako ikuskizun batean zaila dela segurtasun hori bermatzea, ez ja soilik animaliena, baizik eta adintxikikoena, eta badirudi alor horrei ere ez diotela gehiagirik erreparatzen ari. Ez, alde batetik animalien babesa zuk esan duzun moduan aipatu egiten da. Mai gainean badaukate Abatmak egindako informe teknikoa. Hau, Abatma, elkarte bat da, estatu mailan funtzionatzen dauena, eta elkarte honetan 600 albaitari baino gehiago daude. Hauek haien informean, animalu hauek jasotzen duten estresari buruz hitz egin dute, jasotzen dituzten tratu txarrei buruz, sufrimenduari buruz. Orduan, oso kuriosoa izaten ari da hau, irakurtzea ez, kuriosoa da, lege proposamen hau irakurtzea, kontraesanez betetako dokumentua delako gainera. Oso kuriosoa da, haiek babes hau, babes honen, ez dakit, bermea, antolatzaileen ganadutegi beraren eta parte hartzaileen eskuetan uzten dutelako. Beraz, nola bermatu daiteke ongizatea horrela. Ez dakit, haiek erantzun dezaketen galdera honi. Eta gero, argi dagoena, eta guk ikusten duguna da, guzti honen azpian debekatuta dagoena nahi dutela baimendu, hori argi daukagu, eta azpian interes ekonomiko hutsa dagoela. Hau da, nahi dutena da, ganadutegi batzuen interes ekonomikoa asetu edo babestu. Adin txikikoi begira, adibidez, disparate itzela iruditzen zaigu nola irakatsi edo nola ikasi dezaketen adin txikikoek errespetua zer den indarkeria erabiliz. Hemen guk bi gauza ikusten ditugu, ezta? Haur eta gazten babesari dagokionez. Alde batetik, haur eta gazte hauen babesa nola bermatu dezaketen, eskatuko zai, ezta? Ziurtagiri bat, 14 urtetatik berako gazteek heldu batekin etorri behar dira. Ez da esaten, ez da aipatzen heldu horrek zenolako harremana izan behar duen gazte horrekin, edo zein izan daiteke, hortik topatzen duten jai giroan,
topatzen duten edozein agian izan daiteke, ziurtagiriak nola jasoko dituzte, nola egingo duten, ezta, konfirmatzeko ziurtagiriak egokiak diren, eta gero dago beste gauzatxo bat, eta da nola bermatuko duten segurtasuna benetan. Naiz eta tutoren baimena izan, tutorek zein antolatzaileek arazo legal itzela izan dezakete, arrisku egoeran kokatzen dutelako, ipintzen dutelako adin txikikoa. Beraz, hau kontu handiz maneiatu behar da. Indarkeriari dagokionez, behitu, hau oso erreza da. Nola da posible errespetua ikastea, indarkeria erabiliz, hau beste esparru batera trasladatzen badugu, indarkeria erabiltzen den beste esparru batera trasladatuta, argi ikusiko genuke ez da, nola erakutsi dezakegu indarkeriaren bidez errespetua. Beraz, hau ez dauka inungo zentzurik. Gainera, esaten dute, animalia hauen etologiari buruz lanketa bat egingo dela. Ez dugu lertzen nola egingo den lanketa bat, jai testuinguru batean, animaliak testuinguru natural batetatik aterata, ez dugu lertzen. Ikasketa bakarra indarkeria izango da, ahulenganako indarkeria, mespresua eta diskriminazioa. Hori argi daukagu. Eta uste dugu indarkeria nahiko daukagula gizartean, kalean, ikastetxeetan, zoritzarrez, beraz, guazen zentzudun legislatzera, ez da? Ez dugu besterik aurre ikusten. Begibistakoak diren zalantza juridiko hori ez zarago, arlo kulturalean sakondu nahiko nuke eta batez ere bizi dugun une historikoan oiane. Zezenketez ari garenean, ahoa betetzen zegulako Euskal Herritarroi edo Euskal Herritar askori, esanaz, gure herri eta hiri gehienetan kasik ez daudela zezenketak, debekatu beharko liratekela, hirietako jaietan ia inor ez dela joaten zezen plazara, baina bereziki deigarria da azken urteetan, herri batzuetan ematen ari den gorakada, hitz egiten baldin badoa sokamoturraz, entzierroez, edota errekortariez. Zer egon daiteke gorakada honen atzean eta zuek ere sumatu duzue? Agian benetako gorakada parte hartzaien kontuan ezin dugu esan dagoela. Esan nahi dut. Agian dagoena da azpian beste motatako interesak, horri buruz jadanik komentatu dugu zeo zer, ezta, eta interes horiek pisu handiagoa daukate. Nik hau igual testuinguru orokorrago batean kokatu beharko genuk, ezta, gaur egungo gizartearen garapena eta inguruan bizi ditugun gertakarien garapen horretan kokatu beharko genuke. Gertatzen dena da, hori da, azkenean boterean daudenek olako ekimenak bultzatzen badituzte beste arrazoi batzuk menpean egonda, ikuskizun hauetan parte hartzen duten gutxiengo edo parte hartzen duen gutxiengo horrek parte hartuko du, berdin, baina bakarrik kalera atera behar gara bakarrik konturatzeko zer gertatzen ari den eta zein den herriaren iritzi orokorra eta ez dator bat ekimen hauekin. Alderdi politikoez galetu nahi dizut baitere edo ordezkari politikoez. Esan dugu hasieran EAJ, PSE, PP eta Vox daudela lege honen alde. Bereziki irakurketa eskatu nahi dizut gobernu bazkidei begira, EAJ eta PSE begira, Oiane. Behitxu, bakarrik gauzatxo bat aipatzea, talde batean sartu ditzazkegu edo sartu beharko genituzke ez, laurak, zuk aipatutako laurak, nik bai eskatuko nieke, zorroztasun teknikoarekin legislatzea. Hori da, kanpoan uzten ari dutena. Eta ezin zaila astu, herritarrok gure botoekin kokatu ditugula dauden tokian. Beraz, rigortasun hau eskatu beharko genieke, ezta? Hori da minimoa. Eta batez ere, hori kontutan hartzea. Eta bidalitako informe tekniko guzti horiek kontuan hartzea. Sumarreko Jon Hernández parlamentari izan da bestalde aurka agertu den bakarra eta EH Bilduk abstentziora jo du. Harritu dizu honek?
Zer irakurketa egiten duzu EH Bilduren mugimenduaren edo mugimendu ezaren inguruan? Bueno, guk ez dugu mugimendu eza bezala hartu, eta ez gaitu harritu, ezta? Bueno, pues azken finean gure erkidegoko panorama orokorra pues nahiko anitza da, eta ez gaitu harritu, egia esan. Baina, bai esan behar dugu, bai Sumarrek edo bai EH Bilduk, bueno, pues animalien babeserako pausoak ematen ari dituztela edo eman izan dituztela ere, eta hori nabarmentzekoa da. Amaitzeko, Jane, testinguru honetan mobilizatzen jarraitzeko asmorik duzua? Bai noski, ez dugu etxiko. Azkenean esan dizut, ez da, gure esku ez dakigu zein puntura arte egongo den erabaki hau. Azken finean, harritzekoa ere erabili duten figura, ez? Lege proposamena, modu urgentean, ez dute lege proiektua aurkeztu, holan utzi dute kanpoan kontsulta publikoa, informeak eta bar, azkenean, argi dago zeinen helburua eta da ahalik eta arinen tramitatzea eta aurrera eramatea interes horiek defendatzeko, baina guk ez dugu etxiko. Hau da, kontzientzia kontu bat eta profesionaltasun kontua azkenean ere. Guk defendatzen ditugun, edo guk erabiltzen ditugun argudioak sendoak direlako, eta ez dira gezurrutzak. Emate dituzuen urrats horiek gertutik jarraituko ditugu. Oiane Herrera, gureak elkarte animalistako kidea, mila esker naiz irratiaren deiari erantzutegatik. Mila esker zuei. Ongi izan. Hauexek xetasun guztiak Oiane Herrerak Egoi Belategi lankidari eskaini dizkionak, eta arreta deitzen duten bi elementu aipatu nahi ditu zuekin, batetikan, ezakit, seguru naiz atentzioa deitu dizuela horre Herrerak aipatzen zuenean, hor legearen zioetan aipatzen direla, 1000 zezenketa hoiek, eta aipatzen zuela, horre 1000 ikuskizun horiek dauden, galdetzen zuen, nundikan atera dituzten datu horiek, eta ezakit, jakineko nuke, honek arreta deitu dizuen, ze hor pixkat ere, akaso garapenerako edo pentsarazi daitekena da, baten batek Euskal Administrazioko norbaitek zenbatu baldin baditu, 1000 ikuskizun egon direla, 1000 ikuskizun horietan adingabek parte hartu dutela, edo eta 16 urte azpikoek parte hartu dutela, eta horren baitan, edabideok ez dugu izan albisterik, edo ezakit horrera utxune bat bada. Zuk esan dezun bezala, 1000, aipatu du 1000, eta beak aipatzen zituen 180, esan nahi hor zerbe gaizki dago, ez? Hortaz aparte, zenbat eta zenbaki handiagoa izan, orduan eta, azkenien lege honek, edo proposamen honek, egiten du, tradizio baten izenean demagun, ez? Esaten dula, legeztatu beharra. Nei atentzia eman ditena izan da, esan duna Herrerak, ez? Lehenagotik badagola lege bat, eta lege horrek esaten dula adingabeek ez dutela, debekatuta daukatela horietan parte hartzea. Orduan, hor nire galdera da zergatik orain olako urgentziarekin, ez? Olako gauza bat aurrera eraman behar dan, ez bada, momentuetan aipatu duen bezala, interes ekonomiko batzu daudela, beti bezala, ez? Atzetik, ganadutegiak hor daudela. Ez dakit, niri gauza asko eskapatu ite zaizkit, galdera gehiago dauzkat erantzunak baino. Eta egia da, gure kulturan badagala parte, ez dakit, ni pixkat horren sentitzen naiz kultura hontatik ez, baina bada hola hor, gertatzen da, ikusita blokean eta zenbateko presarekin egin nahi den hau, hor ja niretzat gauzak ez dihoazun, ez? Presak... Zalantza gehien eragiten diana da formula hori. Iruditzen zaite gobernu honek daukan botererako oso jarduera legegile txikia daukala, eta harrigarria egiten zait honetan hainbeste indar egitea, ez? Nire ere oso arrotza egiten zait, ez da bai da, ez dut ere hipokrita izan nahi, ni parte hartu dut horietan, hain zuzen ere adingabekoa nintzenean, duela milenio bat.
ez dakit orduan legea nola zegoen, baina ziur asko urratsak eman behar dira toki guztietatik. Horretan, bai, uste dut hemen badagoela polarizazio handi bat. Beste gauza batzutan iruditzen zait polarizazioa hitz egiten dugula eta daudela jarrera kontra jarriak, baina honetan bai iruditzen zait dagoela jarrera oso polarizatu bat, eta iruditzen zait eztabaidak eduki beharko lukela minimo bat. Eta oso pertinentea da zuzentasuna, ez dakit behar nola esan duen, baina zorroztasun juridikoa, ez? Ba, iruditzen zait berak salatu dituen gauzatako asko oso harrigarriak direla eta horiek kontuan hartu behar direla. Orain, ez zait iruditzen hori egiten baldin badute ere, asetuta geratuko denik, bere kritika beste bat delako, ez? Eta iruditzen zait kritika hori badala zuzena, eta horrerantz jo beharko genukela. Ez dakit bitarte honetan egon gaitezken lege horrekin bakarrik. Egia da, agian behar dela lege berri bat. Baina argi dago, bai egin den moduagatik, bai atzean dauden interes evidenteengatik, eta baita ere eztabaida bat, ez dalako bermatu honekin, iruditzen zait lege hau egingo dela, baina akats bat izango dela bere gaur egun erakusten ari den parametro, edo ikusten ditugun parametro hauetan behintzat. Beste bigarren puntua, ez dakit, akaso esango diazu, oso ikuspegi simplista dela, baina segurtasunaz hitz egiten denean, parte zartzea baino gauza seguruarik ez dago esparro honetan. Iñaki ez bezala nire sekula horreatea. Nik ikusi izan ditut. Ikusi bai. Taurko, pon. Tafarregin, harrapatzen dionean zezenak bati. Baina nahiago izan dut beti beste aldean egon. Ez dakit zirudikatu dezuen, baina ez nintzen Iñaki gaztetxe bat ez nintzen rekortadorea eta ziur ere segurtasun baldintzak ez nituela betetzen, baina behintzat ez baliteke nire gaztaroko norbait egotea entzuten eta esate hau lizarranik ikusi ez, bai, egia da, ni nintzen, ez nago harro, iruditzen zaitere mundu aldatzen dela, gu ere aldatzen garela eta hori ere onartu behar degula, ez? Ni honetan ez neukan sensibilidade hau, animaliekiko, eta jun naiz garatzen. Eta aldatu dut, eta ziur asko egin ditu dala gauzak orain lotxagarri iruditzen zaizkianak. Baina kontutan hartu behar dut ere, nik ere egin nituela. Orduan ere, ebaluatzeko moduan ezin naiz izan. Jakin dezazula ni ez atera ez kontzientzia berezian eukalako, baizik eta beldurragatik, hori ere esan behar da. Nire ausartaz naiz izan, baina, bueno. Tira, ari gara joaten toki bat. Ez, horregatik... Ez, kontzientzia hortekin hartu degula, bizartean egon dalako, eta ez da baidan egon dalako, baina... Oain dela urte batzuk, ez zion hain beste zabalduta. Ez dut personalizatu nahi nire, baina... Kontzientzia hartze horretan, nik uste dut txertatu daiteken elementua dela, ipatu dizuedan hori, kontzientzia hartzen duzula, eta kontzientzia hartzen duzula, alako praktika batzuen segurtasuna. Berdin-berdina esan genezake auto bat hartu, eta trompoak egitera joateaz poligono batera. Bai. Bueno, ez dezagun atera gure gaztaroko agenda bat. Egin ditugun gauza txar guztiei buruz, bestela, gure seme alabek eta gero autoridade guztia galduko dugu. Ez, bai iruditzen zait, izan behar garela, beste aldea ere begiratu behar dela, eta hau iruditzen zait garrantzitsua da, demagun, ez? Orain lege bat dago, goazen pentsatzea hori aplikatuko alditz moduz oso zorrotzean, ez? Eta batean topatuko bagenu, punitibo, errepresibo bat honen inguruan. Horrek ere ez lituzke gauzako betuko. Ez dakitien 180 edo 1000 ekintza, baina ziur naiz hoietan ibili direla, ni ibili nintzen bezala, adingabekoak, fundamenturi gabe, segurtasuni gabe, eta horreka. Eta bi auzi daude, ez? Alde batetik adingabekoen eskubideak, eta beste alde batetik ere animalien eskubideak. Baina hori ez da konpontzen baldin eta lege zorrotz bat aplikatu egiten limazai herri hoiei guztiei. Eta iruditzen zait horretan ere kontziente izan behar garela. Bestela, polarizazio horrek ez digulako mesede egiten, gure eguneroko jarduera hau gizatiar eta komunitario hau antolatzeko. Eta azkenean legeak horretarako egon behar dute, gauzak aldatzen direnaren arabera. Eta ni ustet aldaketa hori eman dela, gehiengo izaten ari garela, nabarmen, animalien eskubideetaz kezkatu egiten garenok, eta horrek euki behar du legean ere isla.
Ba, bukatzeko, aipatuko dugu, astean zehar, iraganden astean zehar, Euskal Herriko hainbat tokitan kendutako ikur espainiarrak Durangoko Santa Ana plazan aurkeztu zituela Ernaik asteburu honetan, eta modu honetan, ba, espainolismoaren aurka eta independentziaren alde, aste honetan egindako kanpaina itxi du Gazte Antolakundeak. Abenduaren 6ko, alegia 1978ko Espainiako Konstituzioaren egunaren testu inguruan Santa Ana plazan agertu dira besteak beste, Tuterako Osborneko zezenaren adarrak igeldon militar karlista baten omenez zegoen gurutzea, Gasteizko alkate frankistaren izena duen kalearen plaka eta Euskal Herriko eraikin publiko ezberdinetako Espainiar banderak guztiak aste honetan kendu edo eraitxiek jakitera eman dutenez. Aste honetan gainera hainbat izan dira egin dituzten ekintzak besteak beste, Dantxarineako aduana zaharrean Frantziar eta Espainiar estatuen okupazioa salatzeko, edota Donostiako epaitegietan Euskararen egunean oldarraldi judiziala salatzeko. Era berean, herri eta auzo guztietan ikur espainolisten markajeak egin dituzte. Ernaik Gazte Antolakunde independentistak berretsi du Espainiar eta Frantziar estatuekin haustura eta independentzia beharrezkoak direla Euskal Herriaren etorkizuna bermatu eta zapalkuntzari gabeko herria eraikitzeko. Ba, sare sozialetan aipatu dute ere, Euskal Herria muturreko egoeran dela, egoera hori desnormalizatu behar dela, eta ez da bina erdigunera eraman, ekintzauen arira, salatu dute baita ere kriminalizazio saiakera izan dela, eta honen gaineko irakurketa egiteko, ba, 100 pertsonatik gorako prentxaurrekoak burutuko du Ernaik eguerdi honetan, deustun, Bilbon. Bueno, seguraski prentxaurreko horren berri izan ostean hobeto ingo dugu honen inguruko azterketak, baina nahi dugut, jakin, horri ikusitako erreakzio horiek baita ere ikusi da, abertzaleak ere, asaldatu direla Espainiar banderatik, eta ez dakitza ikuspuntu duzuen, Iñaki, zurekin hasiko era. Ni harritu iten hau, espainolismoaren garapena zain keskatua dagoen jendea, gero espainolismoaren aurka egiten denean nola saldatu egiten den. Eta horrek ez du esan nahi ekintza horiek babestu behar direnik edo denekin ados egon behar denik, beraien ardura da eta beraiek esan beharko dute zergatik induten eta bar, baina bai, iruditzen zait erantzuten diotela kezka bati, eta da ze puntutaraino naturalizatu egin den eta gainera gora doan espainolismo oso desakonplejatu bat, ez dena bat ere errespetuz ez duena jokatzen euskal errealidadearekin, oso modun naturalean zabaldu egiten dena Espainiak daukan potereagatik eta estatuak daukan potereagatik, eta zentzorretan iruditzen zait, adin kontua izango da, baina ni simpatiaz ikusi dut kanpaina hori, gauza batzu beste batzu baina gehiago gustatu zaizkit, baina egia da ere ez naizela objektiboa. Iruditzen zait Ernaik ekarpen handia egiten diola independentismoari, ekarpen handia egiten diola gazte mugimenduari, eta zentzorretan ziur asko hori esaten dut ez naiz objektiboa. Bai, gustora entzun nahi ditut gaur atxaldean, ez? Horrek ikusmin berezia sortu dulako. Niretzat, deigarria, baina betikoa da era berean, ez? Nolatan gazte mugimendu batek, alde bateko gazte mugimendu batek bere ekimenak egiten ditunean, nola edatzen dan, ez? Kriminalizazio hori, esparru konkretu batera, ez? Eta horrek kezka handia sortzen dit. Nik sortu leporatzea, EH Bilduri leporatzea, ez? Gaur gertatutakoak, hori iruditzen zait, respeto falta handia. Eta bestetik, Ernaik egitea olako ekimenak, iruditzen zait, gazte talde bat bezala, bere bide propioak landu behar dituztela, eta nolabait anomalia, pizigeen anomalia hori salatzeko. Noraino ados edo ez, hori beste batean esango izatez. Pixka batean, uste honek behar dula beste irakurketa bat, eta da, zertan nahi gara, ez? Kriminalizazio hori noraino eraman nahi dute batzuek eta zertarako, ez? Protesta homeopatikoak dira, ez? Protesta homeopatikoak, ez da git. Zer gutxiago hau baino, ez? Ez muga non jartzen dugu protesta batena. Hau ez baldin badegu zilegi ikusten,
ostras, ez, da, eta baita ere da, daukagulako violentziaren eztabaida horregatik oso baldintzatuta gaudelako, ez? Hau ez da violentzia, eske bestela, herri hau desberdina izango da, baina zentzurik txarrenean. Hau ez baldin badego, honetarako lau pintada, haizu, nondi gatoz, eta norago gaz. Ados. Ba, hementxen utziko dugu analisi maila gaurkoz, urrengoa topatzen garena, urrengo urte izango da, 2026, urtarriak 20, beraz zorrionak eta urte berrion. Azkaita zen denak. Hala, bezarka bat. Ondo segi. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Goizeko 10 dira, Baionako San Frantses Xavier Ustaritzeko San Frantses Xavier kolegio katolikoko irakasle bat auzipetuko dute, 4 lankideri sexu jazarpena egin izana leporatuta. Kasu honek, ez uste handirik ez omen du ekarri guraso batzuen artean, zenbaitek aipatu bai diote ikastetxeko zuzendaritzari aurrez helarazia ziotela irakasle honen jokabide kezkagarria. Iraia Kamra, egunon? Egunon Pei eta egunon entzuleak, Izi País Bask irratiak plazaratutako informazioen arabera gurasoek aspalditik adierazia zuen irakasleak egiten zituen iruzkin misoginoak eta deserostasuna eragiten zuten hainbat gestu. Haien esanetan joera horiei buruzko abisu argiak ematen zizkioten zuzendaritzari. 17 urteko ikasle hoietako batek Ainoak azaldu du ezinegona zabalduta zegoela ikasleen artean ere. Lehenik bere sentsazio hutsa zela uste bazuen ere ikaskidekin hitz egin ostean konturatu zen egoera etzela txantxetakoa. Gertakari horien izan bestain laster eta oraindik epaia eman gabe dagoen arren, ikastetxeko zuzendariak jakinarazi du errektoretzak ikaslearen jarduera bertan bera uztera bakizuela prebentzio neurri gisa. Eta Euskadiko Medikuen Sindikatuak 4 eguneko greba hasi du gaur Espainiako gobernuak aurkeztutako estatutu markoaren aurreproiektuaren aurka eta estatutu propio baten alde. Sindikatuaren ustez, arau berezi batek bakarrik bermatuko lituzke lanbidearen berezitasunak eta lan baldintza egokiak. Greba ostiralera arte luzatuko da gutxieneko zerbitzuekin, larrialdiak eta kasu atzerazinak soilik hartatuko dira. Goizitik mobilizazioak izan dira osasun zentroetan eta eguerdian manifestazio nagusia egingo da Bilbon Moioa plazan hasita. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako medikuen elkargoek babesa eman diote protestari medikuen lan baldintza larriak direla salatuz. Lan gainkarga, langile falta eta agenda onartezinak profesionalen eta pazienteen segurtasuna arriskuan jartzen dituztenak. Estatu mailan sindikatu orokorrek urtarriaren 27tik aurrera greba mugagabea iragarri dute, baina gaurko medikuen grebak ez dute haien babesik jaso. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Trafikotik esan digute errepideak lasai dela, beraz eguraldiaren xehetasun guztiekin joango gara, horretarako Iker Ibarluzea. Giro lasaiarekin jarraituko dugu asteartean ere, naiz eta azken orduetan aldaketa zantzu batzuk nabarituko diren. Goizean berriro ere eta beste egun batez jarraian Ebrobailaran belainoa trinkoa izango da eta bertan dezente kostako zaio jasotzea berriro ere. Gainontzeko lekuetan aldiz, giro eguzkitsua nagusituko da goizean. Arratsaldeko lehen orduetan, behin Ebrobailarako belainoa jasostean, lurralde osoan oso eguraldi polita nagusituko da, baina arratsalde erditik aurrera mendebaldetik barrena hodei trinkoauak sartzen joango dira, azken orduetan zerua estalirik geratuko da, hala ere ez dute inolako ondoriorik ekarriko eta ateri eutsiko dio. Hego-haizeak zakar edo oso zakar jotzen jarraituko du, bereziki haizegunetan eta mendinguruetan, temperatura minimoek orokorra mitzat gora ingo dute, 2 eta 13 gradu bitartean errendituko dira, Maximoek aldiz antzeko jarraituko dute, Kantauriar isurialdean 15 eta 18 gradu bitartean eta hego isurialdean aldiz 13 eta 17 gradu bitartean, temperatura freskoena goikoa den bezala berriro ere Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira. Altuenak aldiz,
kostaldean. Kontu guzti hauekin geldituko gara, eskerrik asko Iraia. Gero arte. Eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, 4 eguneko maratoia egin ostean, zer modu zaudete? Inigo Asensio, egunon? Egunon. Egunon, Peli, barkatu. Eta egunongo Juri ere, zaitu dela agurtu. Zer modu zaudete? Topera ibili zarete, eta nekatua. Oso nekatuta. Egia esan, bai, justu xamarrean, baina iritsi gara bizirik ona. Eta gaurko honetarako nolako kontuak? Ba oso Durangora begirango gara, ez pentsa. Azken egunek eman duten aztertu, izan ditugun protagonisten lerroburuak nolabait berreskuratu, hainbat hausnarketa egin, eta gero bestelakoetan murgilduko gara. Pablo Zurutuzak lehen aldiz berriro podcastaren 4. atala prest dauka, eta gaur entzungo dugu, elkar banatuko dugu gure entzuleikin, Janire Arantzabe, esan ezin taldeko abeslari eta sortzailea izango da berarekin solasean, eta Eneko Iturbek egun hauetan gure lantaldean jai izan duen bakarrak, espero dut energia pixka bat ekarriko duela, baina zera esan digu, eztabaidantzuak jarri nahi ditula mahai gainean eta eztabaidatzen jarriko gaituela. Beraz, ez dakit, guk gure energiarekin antzutasun horretan zenbat emango dugun, baina saiakera behintzat egingo dugu, Peli. Bai, kontu intartsuekin bueltatu zarete Tolosara, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez, bihar ere bueltan izango era. Ondo izan, aio? Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.